Kaixo egunon, Zarauzten gaude, Zarautzen gaur Gipuzkoako traineru txapelketan jokatuko da. 10 herritan hasiko den txapelketa eta aspaldiko partez, Zarautz aldea etorri gara txapelketa jokatzea. Lehenengoak veteranoak izango dira, beren txandan izango dute eta 4 untzik parte hartuko dute. Ondoren, beraiek bukatu eta ondoren bere txanda gizonezkoena izango da eta azkenik emakumezkoen txapelketa izango dugu. Egia esan giroa nahiko polita, bero handik ez biten, lainotuta hori bai, eta itxasoa bare ikusten dugu, dena ongi kokatuta, dena prest, baliza guztik arki jarrita da, eta egia esan, arraunean egiteko egun politxe izango dugu. Txapelketa hau ere komentatzeko eta zuekin ere eta bitxikerik eta zenbait bitxikerik eta historik kontatzeko beste 2 lankide ditugu gurekin. Alde batetik, arraunlaria izandakoa, Orion, gaur egun Gipuzkoako Federazioan ere direktiban sartuta dagoen emakumezkoa. Itziarroa Sagasti, egunon? Egunon, denoi. Bai, egia esan egun polita, gaur arraun estropa egiteko. Naiz eta olatuik eta olako historik ez egon eta itxasoan egon, baga txiki bat ikusi edo, hor jarrizea horrik beroketa ikusten da zeo zer ikusi ezu. Guk kanpotik ez egun ikusi ezu, segituan ikusi ezu. Bai, ez du asko ematen, baina badirudi hemen helmuga pare hontan badaola zerbait, eta egun goizak luze joko du, 7 da ditugu, eta ikusiko dugu aldaketa ikan badaon goizan zehar. Eta gurekin ere, urte askotan arraun munduan sartuta ibilitakoa, eta naiz eta bain kanpoan ibili, barruan jarraitzen du, urte askotan Orioko presidente izandakoa, eta gaur ere bere laguntza eskaini du, eta ona etorri da. Jose Juliano Sagasti, egunon? Bai, egunon. Genioan bezala, egun polita, estropa egiteko, eta gira esan itxasoan ikusiaz nola dagoen, ez dakite zautzen gauden o Lebution gauden? Zarautzen ez da askotan ikusten horrelako giroa, ez? Baina Itziarrek esate zuen bezala, hementxe sarreran ikusi dugu beroketan ari ziren traineru batzuk nahiko lantza politak, olatuak gintzat pixkan bat laguntzen duela. Nik bestalde nire aldetik ni profesionalki jubilatzeko urte eta aliatu ondoren ara ze gertatu zaiten hone etorri berri izana, esan lehen da bizik balde aldia dela horrelako lanak egiten dituztena, hostialen izan zan dei hau, Nomadi Federazio aldetik jendei gabe zeudela eta zurekin gogoratu eta deitu nizun hau egiteko eta hemen gabiltza gauzak hain ondo prestatu gabe oraindik ez. Saiatuko gea ahalik eta ondona egiten eta ondo esanak ondo hartu eta gaizki esanak barkatu. Hala de Josu, hala dek. Betzak gure jarriko dugu eta hemen garrantzia ez guk esaten duguna, baizik eta garrantzia uretan ikustetan dagoela, arraunlariek ematen dutena, eskaintzen digutena eta eskainiko digutena. Veteranoen txanda hasteko gutxi falta da, behintzat hor baditugula, ontziak. Advertentzi batzuk egidateatzen hor, bandera urdin batzuk ikusitut, beste bat, oain lehenengo... Badio, ez dakit kokatzeko arazoak baumen dituzte, eta egia esan ikusten dugunen bezala, ez dago inungo arazorik estatxe hartu eta lasai botatzeko hain zuzen ere veteranoen txanda. Veterano txanda honetan, lehenengo kaletik Fortuna izango dugu, bigarren kaletik Zumaia veteranoak, hirugarrengo kaletik Ilunbe,
eta laugarren kale hortatik Badok izango dugu. 5 aldiz jokatu da txapelketa hau, veteranoa, eta 4 alditan Badokek irabazi du, eta behin uste ez Zumaiarrak izan ziela garaipena lortu izan zutenak. Beraz, Badokok favorito bezala esan dezakegu aterako diela gaurko egun honetan, baina, bueno, uretan hori ere demostratu inbar da, eta ikusi beharko dugu nondik nola juntin dien bata edo bestea. Lehen esan dia, zu ez galdetzeko, baina galdetu inbarrizu, sentitzen dut ziar. Hau ikusita, badago kalen historik eta, bueno, aldei balda, o gutxiura bera gaurko gunak ikusten dugunen bezala eta daun bezala, alde zeo zerengoa, baina ez nabarmena. Bueno, nik beti esaten nahi, ez zaitela gustatzen asko kale konparatzia, beti hau hobia da, bestia hobia da, edo ez. Bueno, hain kolokatzeako bai ikusi deu lehenengo kale hortan, bueno, dantza pixkatit eguela. Baina, bueno, egia esan momentu honetan haize askoik ez da ikusten, balizak asko ez dia moitzen, eta, bueno, bai, Badokek 4 aldiz irabazi du, baina atzo hauen ligan fortunak irabazizun, 4 estropadatik 2 irabazitu, bat Badokek, bat Ponte Josek, eta, bueno, ea, zenmoz moldatzeian Zarauzko urrauetan. Bai. Ea zenmoz moldatzen dira, zeren eta jada prest ditugu, 4 trainerua, kontu, hor dugu, bandera txurian goien, epaileak, eta aste ardoan Gipuzkoako txapelketa, veteranoen txapelketa, bi bandera bera, hasia da. Gipuzkoako veteranoen txapelketa, lehenengo paradetan ditugu 4 ontziak eta ematen du bigarren kale hortatik Zumaia pixka gelditu indala eta Fortuna bizi-bizi atala lehen kale hontatik eta baitare trintxerpekoak hasiera pixka kaskarra izan dutenak gian, 20 segundu ja pasa dia, beraz balekoa dugu veteranoen txapelketa. Eta hor ditugu, arranian 4 ontziak eta, bueno, genion bezala, agian Zumaiarrak bigarren kale hortatik pixka gelditu endia hasieran, ez? Atzeraldea, bai, eta gero 4. kale hortan de, espero genduna baino salto gehiago inditu Badokek, eta ber. Bai, eta egia esan horrek ere bere eragina izan dezake, oain salto horiek nondikan nora, etortzi dian zergatia, bueno, baga txiki badago, eta horrek ere bere eragin pixkaten badu, eta hemen ikusten dugu gure gurtik gertura, baga txiki hori, eta horrek gehien bat lehenengo kale hortatik, 4. kale hortatik, ematen du prater bezala duela, baina arazo txiki bat dituzte, eta hor ikusten dugu, untziak salto txiki bat egiten dutela, ez dago xegu? Bai, hala da. Hau surfen bezala bastarretik olatu txiki ikusten dira, baina ureta sartutako. Nabarmentzen dira olatu handik eta hemen hoxe ikusten nahi. Badirudi kanpotik begiratuta oso kalma zegoela, baina traineruk irteera eman ondoren zanbuluka dantzan ikusten ditugu, ez? Ez asko, ez da giro txarra eta gutxioik ere, baina ikusten dira, bai, salto batzuk egiten dituztela. Beraz, bueltakon laguntza pixkat olatu horrek izango du. Horrek esan nahi du, nik usteetan gero gizonezkoak eta emakumezkoak, hau ikusita nola dabiltzan traineru hauek, beraiek ere kontutan hartuko dutela, zekaletik jun, baina ikusten dena ala, bueno, gero izango dituztela bera arazoak, eta pentsa, ongi torko zaie, hau ikustea. Bai, tanda hauek ondo etorreko datozen tandak, bueno, erreferentzi batzuk ikusteko, edo ze joera egiten duten, ezta? Bai, Euskotren ligande emakumezko tandai adi behiratzeie gizonezkok, eta bueno, nik ustez gaur kasu honetan lehenengo veterano dia, gero gizonezkok, eta azkenik emakumezkok. Veteranok ere emakumezkok bezala rekorrido erdia ingo dute, junetorri bat. Eta, bueno, igual batzu galdetuko zuen zergatikan lehenengo gizonezkoak eta gero emakumezkoak. Bueno, berdintasun plana planteatu gendunen federazioan, argi gelditu zen, zergatikan beti lehenengo mutilak eta ondoren emakumezkok. Beraz txandaka ibiltzea, azkenen 3 urte hauetan, neska mutilak txandaka. Bateletan baita ere eta traineruetan baita ere, urte baten emakumezkoak, urrengoan gizonezkoak. Hor ikusten dugunez ere, hor kanpo aldean, hor badago mugimendu pixkat, ez da? Hau imateu, ez da? Bai. Ez zuen, ematen olako izanik hemendik hain gertutik ikusita, ez zuen, ematen olako emanean hor kanpo aldean badago, Ez egia da, kanpotik ikusita badirudi, ez zebela ez errez, baina ikusten da hemen saltoka dabiltzala traineruak.
berriro esango dugu, ez da giro txarra, baina laguntzeko gaina lantza izango da bueltakoan eta kalte pixkat ere izan dute kanpoa biren dijoazela. Ez dago haize askorik, orduan baga hori garbia da, bisualki ikusteko ere zailagoa, baina uretan ondo sentituko dana. Hoi sentitzen da, guztua, bueltako meitzate da. Ondo baldin mazuaz, bai. Gero beste, Gipuzkoako txapelketa jokatzen ekainan jokatzeak ere ja 3 urtea mazkigu ekainan jokatzen dela, eta esan daiteke ofizialki denboraldia gaur hasten dela, guain arte jokatu dien estropada guztik, susmain eta hor bado, mugimendua, hor arazoak badituzte, eta egia esan, eragina izango gula, gaur ere, emate zuen patroiak ez zutela olako lan askorik izango, baina lemazainak patroiak izango dituzte horre bere lanak. Bai, eta ja ziago gara gerturatzen nahi dian ontan, ekainean zergatik ez da, askenen, kluek eskatuta izan zen, hau batez onartu zen, gehien bat, liga nagusien egutegian ez oztopatzeko edo data bilatzen ez aitu berri izateko. Eta orduan, erabaki izan liga hasi aurretik txapelketa jokatzia, aurten Euskadikoa ere hala izango da, eta Espainikoa ez dute fetxa saldatu, eskaera egin den arren, baina badirudi tendentzia horta dijoala, lehenengo txapelketa jokatu eta gero liga, ez mozteko 2 jardunaldi horiek. Badoaz hurbiltzen ziaboga horretara veteranoak, 5 minutu ja arraunean dabalaz, eta badirudi hor patroia lanean hasi diala, eta lehen kale ontatikan Fortunako trainerua hor dabilela bere lana egiten, eta ziaboga segituan hartuko dutena lehen kale hortatika. Hor da Fortuna, ziaboga maten. Badok ere bai. Fortunak emandu, badoke bai, 3. kale hortatikan ere hor ikuste trintxerpekoak, eta atzan gelditu dana, hain zuzen ere, Zumaiako trainerua izan da. Ziaboga jada emana dute, eta lehia estua ikusten dugu hor lehen kale hortatikan, Fortuna eta badoken artekoa, eta hor segituan denbora ofizialak izango ditugu, lehen veteranoen txanda hontan ziabogan emandako denborak, eta nahiko, hor lehia estua izan dugu, bai Fortuna eta badoken artea lehen kalea eta 4. kale hortan izan ditugu hor lehian. Eta lehia jarraitzen dute, bai bata 2 estremoak ez da, lehen kaleak eta 4. kaleak, eta egia sane bakoitza bere kalean mantentzen du. Bai, irtera librea da, baina hor ikusten dugu olatu hartzen ari da, nik uste olatu berdinan datozela biak. Sarrera itziar, sarrera libre izango duten. Bai, hoi da. Eta hor, nahiko berdin datozti, bai, eta beleia estuan datozti, biak lehen kalean eta 4. kale hortatikan, eta atzean ja geldituak dianak, gehien bat Zumaia 4. postu horretan, eta Trintxerpe, 3. postuan, baina diruenez, gero ere, hemen ez da lehenengo egisten dena, kontutan arteko, gero handikapa badago, eta hor ere denboak, adinak, eta ze kontu ditugu hor gero itziak, kontutan hartu ardianak? Adinan arabera, handikapa daukate, hau da, talde guztiak ez daukate batazbesteko adin berbera, orduan zenbat eta batazbesteko altuagoa izan, segundu poltsa bat dauzu zure alde. Momentu honetan esan dezakegu paladei dagokionez, badok asko dezente biziago datorrela, 36-37 paladan, Fortuna aldiz 33-34, lasaiago, luzeago, ea nork asmatzen duen. Bai, eta bueltan hori da, eta nork hartzen duen, norta kapaza baga txiki hori hartzeko, eta behintzate aldea handitzeko, eta lehen postu hori eskuratzeko, helmuga behintzat, gero ikusiko dugu, nondik nola gelditzen dian. Ematen du hor jarraitzen dutela, lehia hortan, eta Fortunakoa lehen kale hortatikan, lehen postuan datozela, baina lehia nahiko estua ikusten dugunez, eta atzean, hor dabiltza, Zumaikoak pixkanaka hurbiltzen ilunbekoei, eta ziabogan emate zuen nahiko urrun geldituak ziala, baina hor ditugu Fortunakoak eta badok eman du ziabogan denborarik onena,
5 minutu eta 21 segundu, eta segundu bateko alde izan du Fortunarekiko. Eta alde hori hor jarraitzen du alde hori, eta lehian hor dabiltza bi traineruak Josegu. Bai, egia da, bueno, lege zarrea, gara hemen, ez dago, hemen GPS-eik eta bestelagorik, eta bistak ematen diguna eta pantailan ikusten dugunan arabera badirudi lehen kaletikan Fortuna aurri hartuta datorrela. Eta gero hemen ikusi beharko dugu betiko bukaera hau, Zarautzen beti hain polita izan den bukaera hau, azkeneko 200 metro lehen kaletikan laguntzen duen hori, ikusi beharko dugu ze ematen dion txanda honetan Fortunari. Horre ez du esan nahi beti hemen bastarra hau izan lehikenik onena, askotan ikusi izan dugu bai korrientan arabera eta laugarren kaletikan estropada oso onak egin izan direla, baina egia da zozketa garaian mundu guztiak Zarautzen hemen bat edo bi eskatzen duela, ez? Eta hortxe dator Fortuna lehen kaletikan badirudi. Baina ikusten dugu badokekoak ere, dantza politak hartuz. Handikapari dagokionez, badokek 53 urteko bataz bestekoa dauka eta Fortunak eta Zumaiak 54koa, beraz bien artean 2 segunduko aldea legoke. Extra gehitu beharrekoa, badoko horrolatuan. Bai, badokekoak horrolatuan, baina... Beste bat hartzera datoz. Hoi da. Eta ematen du... Jarraian, biak. Kale hortatik ematen du baga nabarmenagoa da, lehenengo kale hortatik baino. Bai. Hor da badokekoa, berriro. Laugarren kaletikan laguntza handia izaten ari da, ez? Bai. Egan traineruan formak igual engainatze gaitu, baina branka trainerua. Ordoa berriro, eta ematen du badokekoak, laugarren kale hortatikan, azkeneko txampa hontan bi hiru olatu hartu dituzte, ordoa baga gainean, ordoa baga txiki horren gainean, badokeke aurre hartu du, eta Fortunakoak ez hurbil, traineru bateko aldea. Baina 2 segundu atea beharko lizkioke badokek. 2 segundu. Okerrez banago, bai. Hor da badok. Hor da, eta Fortunakoak eta nire kronoan arabera segundu terdi. Gutxi gara 2 segundura ez da iritsi. Hortxe izango dira, Hora, foto finisha. Ez nahi zabila handikapa amarkatzen, baina horrela baldin bada 2 segunduko aldeatea beharko lioke. Urte bete gazteoko media dutelako badokekoak, baina denbora ofizialen zaio egongo gara. Hor Zumaikoak aurreatu dio, trintxere ilumekoei. Hori da. Ja, hor, bukara induten Zumaitarrak, ziabogan nabarmen atzian zeuden, eta orain luzera hontan aurre hartu diote trintxerperi, eta 2. postuan, behintzat, elmugan, gero handikap dela, eta ez dela, eta bestea dela, eta historio dela, eta jakingo dugu zeinek egin duen denborarik onena eta nola gelditu den txapelketa. Bueno, estopa nahiko veterano izateko nahiko politxa iruditu zait, gehien bat lehia estua izan da, uretan batzu eguandikan etxaia aztu, olatuak hartzea. Ez, azkenen nik uste estropada bitan banatu dela, lehenengo 2 ertzetako taldeak, aurretik, gero beste biak, eta, erreferentzia bat izan lehikela, datozen tandentzako bati bat, emakumezkontzako, ezta? Aha, hala da. Emakumezkoak eta gizonezkoen entzako, ikusiaz, nondik nora jundan gaurko estropada hau. Eta ez dutela kale aldatzeko erabakirik hartu, ez laugarren kalekoak, ez lehenengo kalekoak. Ez, kuriosa izan da hori, ezta? Naiz eta aukera izan, kale aldatzeko aukera izan, baina bakoitza bere kaletik etorri da. Askotan entzun izan dudet, lehia dagoenen bukatu arte ez dela ezer esaterik izaten, eta ni jarduna ez, hemen lehenengo kaletikan laguntza izaten dela, baina badirudi txanda honetan laugarren kaletikan badokek sekulako lantza politak hartu dituztela, ez? Gure iruipena beti hemen lehen dabiziko kalea jotzen dugu, baina laugarrenetik egia esan da, oso ondo etorri dira badokekoak. Maria aldaketa izango da 11 eta 4 denetan, Maria Beia 11 eta 4 denetan da, beraz horren ondoren ikusiko dugu ze egiten duen estropa eremu honek, baina momentuz ikusi dugu kanpoko aldeko kaletikan laguntza asko eman diola.
Hala izan da. Laguntza eman dien, baina kuriosa izan da. Etortzeko aldea bai, baina juteko arazoak izan dituzte hortikan ere trainerua asko mugitu da, Baita ere, Zanbuluka ikusi ditugu, ez? Traineru branka hori nahiko salto emanez, ez? Bai, alaxi izan da. Branka batzu izan dituzte laugarren kale hortatik eta guain nabarmen pixkat ikusten da, baga hori askozaz handiagoa dela, laugarren kale hortatik, lehenengo kale hontatik baina, eta horrek, brankan arazoa izan dituzte, baina gero etortzekoan ere jakin da, eulatu hartzen badibakite, izango dituztela. Aukerak laugarren kale hortatik ere gauzak eharki egiteko. Bueno, gu orain itxaroten, azkeneko denbora zeintzu dian, saikapena nola gelditzen dan, bestalde ere, handikapak eta guzti hau dela eta genion bezala, Itziarrek esate zuen, 2 segunduko aldea onbarko lukela, Badok eta Fortuna artean, eta gure kronoak 2 segundura ez da iritsi, baina hori da gure kronoak, gure ikuspegia. Foto finisher pasatzen da biltza hor. Normala, bai. Hain estua izan delako eta... Hor ikusten dugu jendea ondartzan ere bai, pasean gehiago. Bai. Hala da, jendea ondartzan, jendea paseoan, eta segidan izango ditugu denbora horiek, eta hurrengo txapeketaiak gizonezkoa izango da. Ez da gitzia lehenengo sari banaketan da, edo ez, eta segidan... Bai, okerrez banago banderak uretan emango dira, eta gero sari banaketa, tanda guztiak amaitzen direnean, Getarian. Medallak eta guzti hori dena, hori gero Getarian emango dira. Beraz, veteranoa bukatu dugu, eta guain denbora ofizialen zain gaude. Urrengo txanda genionen bezala, gizonezkona izango da, gizonezkonentzako txanda izango dugu, eta gizonezko txanda hortan lehenengo txandan 3 traineru izango ditugu. Esan 3 txanda izango direla, ez, Joseba? 3 txanda izango direla, txapelketa osatzeko, beraz lehendabiziko txanda honetan 3 talde izango ditugu, bigarrenean 4 traineru, eta 3. beste 4. Beraz, 11 traineru lehian, 3 txandatan zatitu, eta lehendabiziko txanda honetan lehen kaletikan izango dugu Mutriku, 3. Ibaika, 4. Lapurdi. Horrek esan nahi du, 2. kalea utzik geldituko dela. Halaxe da, 2. kale hori utzik geldituko da, eta dirudinezea epaimaitikan gauzak nahiko garbi amendituzela, zeo zer esaten diguten, veteranoen txapeketa hau bukatua da, eta segituan izango ditugu denbora ofizial horiek, eta Badokek irazi omen du, lehenengoa izan da hain zen ere helmugan, Badokeko trainerua, eta handicap diala eta ematen duen hori ere kondutan hartuta Badokek genionen bezala, 10 minutu, 19 segundu eta 86 uneneko, Fortunaren denboa, handicap egin da ondoren eta 10 minutu, 29 segundu eta 49, 3. Zumaia, 10, 49, 61, eta Trintxerpek 10, 56, 54 izan du hain zuen ere. Hoi izan da, beraz, handikapak kontutan hartuta, beraz, Badokekoak, 5. txapela. 5. txapela izan du lehenik Badokeko traineruak. Bueno, lehenengo txanda, veteranoen txanda honi amaiera eman diogu, Badokekoak bere txapela badute, bere txapelketa irabazin dute, eta horrengo estropada, hain zuzen ere, zeakoa izangoa, gizonezkoena, eta segituan, etorriko geha mendikan zauztikan, gizonezkoen txanda honi hasiera emateko. Atxeden txiki bat hartuko dugu, hemendikan, eta segidan izangoa gamen. Txapelketa.
hau iazko berrikuntza izan zen, arraun demolaria hasi baino lehenengo egitea Gipuzkoako txapelketa, garai batean, jakin zue uztaila bukaeran egitezala, azken partidan, eta ikusgarritasun gehiago ematea aldea edo Euskola Beliga hasi baino lehen egitea erabaki zen, eta horregatik gaude hemen, ekaina hasieran. Beraz, hauxe da Gipuzkoako txapelketa ofiziala, gizu gero, lau honenak Euskal Beliga eta beraz, gizonezko senior lehiak eta izan gaude, hamaiketan hasiko dira,
tengo WhatsApp en mi tienda, si quieres, ya te- Hementxe gaude, Zarautzen jarraitzen dugu, Gipuzkoako traineru txapelketan, eta lehenengo txapelketa jokatua da. Badokeko traineruak irabazi du, beraientzako Gipuzkoako txapelketa, veteranoen txapelketa, eta ondoren gizonezkoen txapelketa. 3 txanda izango ditugu, lehenengo txanda hontan, lehen kaletik Mutriku, bigarren kaletik Ibaika eta hirugarren kaletik Lapurdi. Bigarren txandan, lehen kaletikan Zumaia, bigarren kaletikan Zautza, hirugarren kaletikan San Juan eta laugarren kaletikan San Pedro, eta txanda nagusian, hirugarren txanda hortan, lehen kaletikan Getaria, Orio, bigarren kaletikan. Ez, lehenengo kaletik Orio, markatu. Bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Donostiarra, eta laugarrenetik Hondarribia. Txureta gaizkinakan orden. Laugarrenetik Getaria. Bai. Ez? Hala, ezberdina dauka berak. Ahí ba. Bai, zenion bezala lehen kaletetik Orio, bigarrenetik Hondarribi, hirugarrenetik hain zuzen ere Donostiarra eta laugarren kaletikan Getaria janen da. Halaxe da, hori izango da, behintzat kale zozketa ondoren, hortikan joango dira traineru guztiak esan da bezala. Eta genion bezala, lehen kale hortatik Mutriku jungo da, hirugarren kale hortatik Ibaika eta laugarren kale hortatik Lapurdi. Bigarren txandan, lehen kaletik Zautza, bigarrenetik Zumaia, hirugarrenetik San Juan eta laugarren kale hortatik San Pedro, eta hirugarren kale hortatik lehen kaletik Orio, bigarren kaletik Hondarribi, hirugarren kaletik Donostiarra eta laugarren kaletik Getaria. Hau esen beraz izango diak gizonezkoen 3 txandak, eta lehenengoari hasiera emateko gutxi falta zaio, Mutriku, Ibaika, Lapurdi. 3 hauetikan sendoena ikusten duguna, eta aurre denboraldian ikusita nola ibilidean, Lapurdi iparraldeko traineru ematen du, sendoena izan daitekela lehen txanda honetan. Ba, hasiera batean txanda honetako nagusia behar luke, baina, ikusiko dugu ea nola joaten den. Hala, ikusiko nondik nola joaten den hain zen txanda hau, eta nondik nola eramaten dituzten traineruak lemazain guztiak, eta genionen bezala, mate zuen dena bare zegoela, baina laugarren kale hortatikan, veteranoen txandan, ikusi da, baga bat badagola, baga interesgarria, eta baranketakuteko arazoak eman dizazkena, baina bueltan jakin olatuak jakin hartzen baldin ezkeo, mesedeako izan ditekena, ez da? Hain zen ere laugarren kale hori. Bai, badirudi. Joazia estatxak hartu dituzte 3 traineruak. Halaxe da, lehen mazain bakoitzak bera estatxak dute, lehenengo kale hortatikan genion bezala Mutriku, eta estatxa hartzen Xavier Saez, Ibaikako traineru hirugarren kale hortatikan, eta Erik Pui estatxa hartu dauka, eta baita ere Gorka Sarria Lapurditarrak. Argi, zeren eta hasiera emango zaio gizonezkoen txanda honi, 3 jada jarrita daude, prest daude, gogoratu ezagun 4 luze egin behar dituzela, 3 ziaboga gizonezkoak, eta lehenengo txanda hontan, zer ematen du, zer demorak ematen dizkuten, eta ikusiko dugu nondik nola dijoazen gauzak. Dirudenez ja 3 prest, argi, bandera zuria goien dugula, argi,
Astearren dagota, Gipuzkoako txapelketa, bandera urdinare gora, argi, ja! Hasiera eman zaio Gipuzkoako txapelketa honi, eta arazoak laugarren kale hortatikan eizaten ari dena Lapurdiko trainerua. Hasiera bixi-bixia, 3 traineruak egiten ari diana, kosta zaio Lapurdiri martxan jartzea bere motor horri, segidan izango ditugu 20 segundu une honetan balekoa izdugu beraz lehen txanda hau eta bixi-bixi 3 traineruak hasiera honetan itziar. Bai, hasieran arraroa eta dana egin zaiz semaforo gabeko irteerak, ja, leheno oitzea kosta eta oain arraroa egin banderakin, baina bueno, ondo, eta bai, zuk esan dezun bezala, egian gehiago kosta zaio Lapurdiri erritmo hartzea, baina ja branka aurretik ikusten da ibaikakiko erreferentziak zailagoa dian mutrikukiko hartzea, baina bueno. Hori guazen behintzat Amerikakoako alinazioak ematea, hain zuzen ere, eta mutrikun egoitz txaparrok jarri duen trainerua, hori izan da, Asier Mauleon, hor proele lanetan, Jon Palenzuela, Juan Luis Erezgaray, Jon Malaxeta Txabarria, Babakar Sene, Egoitz Elezgaray, Iker Badiola, Unai Iriondo, Xabin Martija, Julen Larrinaga, Joseba Ekaina, Aritz Arregi, Mikel Goenaga eta genionen bezala, Lemaia Zainen bezala, Xavier Saez Pérez. Ibaika Josetxo Arrizabalaga gata duen trainerua, hau da, proelanetan Xavier Agirre, Alejandro Fariña, Ander Andonegi, Iraitz Lamana, Oskar Urtasun, baitare Javier Erro, Gaizka Ormazabal, David Correa, Aratz Bergara, Jon Torres, Jose Antonio Pereira, Jon Morillo, Alex Badiola eta genionen bezala, Lemazainen bezala, Erik Pui. Eta Lapurdi, Joseba Fernandez aurten indako fitxaketa Lapurdin entrenatzaileen bezala, Don Iban Artarrak jarri duen trainerua, uretan, hauxe da, Xabi Sein, hain zuen ere hor bere lanean proele lanetan, Beñate Urtsegi, Beñate Soudre, Antxon Biliote, Adrien Balerdi, Patxi Mugabure, Loran, baita Mikel Ormazabal, Xan Bidegan, Vicent Lafit, Joseba Fernandez bera ere hor dugu, traineruan barruan, Eneko Etxenike, Mikel Jauregi Berri, baitare Boris Arretxe eta Gorka Sarria genionen bezala Lemazain lanetan. Hau esek dira, beraz, jokoan ditugun traineruan alineazioak, 3 traineruak hor. Eta argi eta garbi usten dut ja, Itziar, Joseju, Lapurdi, laugarren kale hortatik, nabarmen aurretik handu alazta. Bai, badirudi, urtiak eman duena aurre demoraldi horretan, hemen ere hoxe ikusten ari dela, ez? 3 talde hauetatikan Lapurdi izan zeiken indartsuena, eta laugarren kale horretatikan badirudi ospa egin duela, ez? Eta lehengo tandari begira ere, hemen berdina ikusten dugu, trainerua saltoka dabitzala. Badirudi, espero genuen baino koska gehiago dago, eta laugarren kale horretatikan, esango dugu berriro Lapurdi badirudi ospa egin duela, ia lehen da biziko luzean. Ala Mateu lehenengo luze honetan ja bere motorra martxan jarri duela, eta hor doala proa lehen postu horretan. Bai, Itziar? Eta, berri bat iritsi zaigu, veteranoei dagokionez, badirudi handicap tablak aplikatzeako garaian akats bat egon dela, eta fortuna izan dela irabazlea. Aipa! 14 segundu kendu beharrean, 10 kendu dizkiotela esan digate, badakizu, gu arraunekoa gea, ez gea matematikariak, danak ez behintzat, eta baina Itziartzuk bazenuen kezka hori. Bai, nik esaten zure zenbakietan 2 segundon aldea ematen zenuen, eta gero emaitza eman dutenen hemen gelditu geha zalantzan, eta kezkatutaz emaitza ematen ari ziren, baina Itziarre garrazoi. Alaxe da. Oraingoan beti ez edukitzen. Baina, ongi esan dakoak, guk dudak bagenitun eta harritu gaitu, olako hainbesteko aldea izatea handikapaga ondoren,
matematikan agerki zabitza? Bai, eta bueno, hain imaginai begira, bueno, badi joazti Ziabogaruntz. A ber, ikusteko daude Ziaboga. 5 minutura heltzeko garaian gauden honetan. Egia esan, poste 0-2, induen Lapurrin denbora. Bai, eta bain kanpora libratu egin behar du, baina ondo libratzen da, eta bueno, Ibaika badi joa. Hor da. Pixkanaka. Ibaikaren lan ikusteko, 5 eta 18, Ibaikaren denboa. Eta Mutrikoa ordoa ere bai. 5:27. 5:27, beraz genion bezala, 5:02 Lapurdik egin duen denbora, 5:18 egin duena Ibaikak, eta 5:27 zeagindakoak Mutrikuk egindako denbora. Hau ese beraz Ziaboga hontan ikusi duguna, lehen Ziaboga hontan, nik ez dakit zer berezirik ikusi zuen Ziaboga hontan. Ziabogan ez, baina bai ikusi dela traineruak baga hauek kanporantzu ere hartzeko modukoak direla. Eta, bueno, horiek aprobetxatzen da azkinak, bai kanpoaka eta bai barruraka hartu ahal izango ditu. Kanpoaka baga hartzeko aukera? Bai. Arra, izaten da, ez da? Bueno, kanpora de bai laguntzen du. Normale, oztopo izaten da, ez? Bai, baina, bueno, behin krestatik jeiste zeanen, bueno, berak azua zen hortan, bultzadatxo bat emate izu. Ondo da. Ez da inabarmena izaten alde zato zenen bezala, baina bultzadatxo bat ematen dizu, bai. Hortako jakin inbehar da, ez da? Bai. Esperientzia behar izango da, eta... Bueno, tankera hartzia kostatzea eta behin hartzei oztunen, bueno. Da hor askotan esaten da hor lemazainen lana dela, baina nik uste eta arran horiek ere bere lan egin beharko luketela, ez da? Bai, bueno, azkenen da kirol bat oso automatizatua dana, ez da, korrik aitea zela, beti erritmo bat hartu eta aurrera, baina arrauna daukana da, etzua zela konstante erritmo batean, ez da, itxasua aldakor dago, hau da, eremua aldakorra da, orduan eremu hortara egokitzen jun berdezu, ez da, olatuan unda hon, eta, bueno, erritmoa mantentzea, baina, bueno, inguruak markatzea izun egoera horretara. Bagia esan inguruak markatzen du, eta markatzen duena ingurua da, Lapurdi, errexa amarren datorrak, bagenion, nahi harritu indite, eman duen maila, horre moraldian, eman duen maila Lapurdi, zen da, arrezeken lehenengo maila nongoa, eta hor arrezen lehen mailako, San Pedrokin eta oso gertu ibili izan da, aurre denboraldian egin dituen zenbat estropadetan, eta, bueno, nahiko maila txukuna, jakinda, joan den urtean arreze bine zehola traineru hau, eta Joseba Fernandezek eman dion, bueno, bere jakinduria hor nabarmen da, eta egia esan parada aldetikan ere ez datozti oso harin, ez? Nahiko bere erritmoa jarri dio, ematen du agian arre denboraldiko estropa moduko ondala, eta bereintzako, behintzat txanda irabazteko nahikoa izango dute. Bai, oraindik ere gorputzak motorrak berotzen hasita daude, traineria liga egin duenak, pixkat soltura erritmo hori hartuago izango dute, gainontzeko oraindik hilabete daukate. Traineria liga eskasi izan den. Eskasa izan da, baina esango dugu, Lapurdik atera dula eta Mutrikuk ere bai. Beraz puntu bat beraientzat. Hori da, oso gutxik ibili dira, traineria egun oso eskasa izan dira, eta tamalez, trainerian liga ezer ezanen gelditu da. Baina, gu hemen, Gipuzako traineru txapek eta kontatzen ari gatzei zizue, eta ikusten duguna, Josegu, nabarmen, bere erritmoia hartuta, Lapurdi, eta, guain ez ikusten baga hori, hartzeko orduan lehen badokekoak ikusi ditugunen bezala laugarren kale hortatikan, guain baga hori nik bentsatez ez ikusten. Olatuak izaten ditu bere ekarri aldik, ez da beti jarraipen berdina izaten, kadentzi berdina izaten, ekarri aldi batzuk izaten dira. Gainean datoz. Eta tokatu inbertzaizu serie hori, ez? Atzen ikusten dugu Ibaika ikera harri ondo zetorrela oraintxe olatu gainean. Beraz, esaten dugu bezala, ekarri aldik izaten dira. Hemen harritzeko ikusten duten txanda honetan da, lehen esan dugu, aurre denboraldian nabarmena izan dela, hiru talde hauetan nabarmentasuna, aldea, Lapurdi aldetigan, eta harritzekoa da estropa erditan hainbestean joko aldea izatea. Bai.
Beti esaten dugu aurre denboraldiko estropada hoik probak izaten direla, baina probataz aparte hemen ikusten da, hor ikusi duguna egia zela, ez? Aldea handia ikusten dut estropa erdia izateko. Bai, handi egia, esan dut itzia. Ordoa hain zuzen ere Lapurdi. Ziaboga garuntz, 10 minutura gerturatzen ari garen honetan. Hori da, Ziaboga egiten ari da, hain zuzen ere Lapurdikoa. Hortxe bere denboa 10 minutu eta 4 segundutako denboa indu Lapurdik. 10:04 indako denbora, urrengoa Ziabogan 3. kale hortatik. Hori da, lehen kale honetatik, eta bueno, baga txiki hontan ere probestu dute hor baga txiki hori, Mutrikuarrak. Ibaikakoa, ordoa bere lemazaina Irik Pui, ja trainerua gidatzen, proela jada ere kostak, erdi frenatu izan behar izan du. Hor da, 10 minutu eta 42 segundu, egindako denbora Ibaikak, eta Mutrikuarrak ere hor ditugu, eta bere denbora 10:42 Mutrikuk egindako denbora. Beraz, bigarren Ziaboga honetan, gauzak ematen duia nahiko nabarmen, bere erlojupeko egiten ari da Lapurdi, eta 10 minutu eta 4 segunduko denboa egin du, ia 40 segunduko aldea, 38 segunduko aldea, eta izkio Lapurdik Ibaikari, eta Mutrikori 40 erdibiden. Bai, bueno, bentajak handiak dira, aldeak, esango dugu. Egia da, Lapurdi RC baten dagola, Ibaika eta Mutrikoa RC bin. Aurre demoraldiko estropadai erreparatuz Mutriku egia da nahiko atzera gelditu dela bere aurkariekiko. Minutu bat, 2 galduz, da, bueno, badirudi gaur ere, bide berdintxutik dijoala. Baina, bueno, Lapurdirin alde esan, nik Hondarribian ikusi nitun, oso ondo aritu zian, gero agian Orion eta San Pedron ez zuten olako aldea nabarmendu, baina, bueno, badirudi gaur talde indartsuakin etorri diala. Bueno, talde banak eta egia da, Lapurdi ARC bitikan igota txanda hontan sartu dutela, baina ikusi beharko dugu ondorengo txandakoekin, bai Zarautz, Zumaia, San Juan, San Pedrorekin, ikusi dugu aurre demoraldian oin paren ibili dela, eta ze oan markatzen ari den denbora oik, ze ematen dioten ondorengo txandako taldeekin. Hala da. Eta arrabonkerari buruz ematen du, bueno, beraik nahiko ongi, ezago inungo alderik, eta Lapurditarrak Josebak jarri duen erritmoa eta lana, hor ikusten dara bai, ez da? Bai, ez datoz ere oso erritmo bizian, nik uste lanerako erritmo bat, 34 palada ingurun datozela, eta bueno, ikusten diala, bueno, hor aurrera ondo dijoaztia, ez da? Erritmo konstante bat bilatu eta aurrera. 34, bakarrik. Bai, Fortunaren 33 zetorren, eta bueno. Betera, no? Baina horrelako... Badoko 37 ibili da, ez dakit. Bueno, oraindik egia da, liga hasteko, bueno, ARC-ek bikoi, 2 aste gelditzen zaizkiela. Oraindik azkenengo puntu hori, velozidade hartzeko hori, bueno, 3. luzea da, nik uste gero oain pixkat Ziabogaruntz bera azkartu dute. Ez nahi zai hartzen, baina begi kolpez. Bai, hori ematen du. Joseba, zeotedan hanketik ibili izana eta hainbeste estropa egin izana, traineru baten ritmoa markatuz, ez? Begira, botatzen du Itziarrek ritmo aldaketa. Begira, hau Ibaika da, ez da? Bai, esaten nun, mantxoago markatzen zian 32. Ibaikak azkarrago ematen dut 32 dator. 32. Bueno, egia esan, hauentzako Gipuzako txapeketa ez da beraien estropada, parte hartute, aurre denboraldiko estropada moduko olako estropada, eta bueno, nik ez da uste test bezala hauek beste erronka bat dute, hemen dabiltzan 3 traineroek, eta datozen 4 traineroak nik uste ere bai, beste erronka batzu dituzela. 3. txandakoa nik uste beste gauz bat izango dela, eta beraintzako izango dela AZT-en ibilikikoen traineroen arteko lehia beste historia bat izango dela, ez? Bueno, ez dakit, nahi ekaineko estropada hauek, naiz ofiziala izan eta txapelketa izan,
hainbeste aldaketa ikusi dut azken 30-35 urte hauetan, hainbeste aldaketa ikusi dira egutegi aldetikan, eta ez dakit, prestaketak askotan irailea aliatu nahi baldin badezu, ekainean egiten diran estropa hauek, naiz txapelketa izan leike norbaitek hanka egitea, ez? Bere prestakuntzan baztertuta guztea txapelketa hau. Pena da, egia da egutegiak ezin dituztela osatu Espainiko federazioarekin, ACT-rekin, eta, bueno, ikusiko dugu ze ematen duten bakoitzak. Badirudi, alineazioko zerrendak ikusiz, jendea denak indatorrela, baina ikusiko dugu. Hor ematen du, ez da? Ziago ematen nahi dara, hain Bai, zuzen ere. Lapurdia, 15-25 gutxi gora bera. Oia, 15-25. Eta badirudi zabalduta aterako dela, erdiko kale aldera, ez dakit, planoa dan edo... Bai, ala dirudi. 15-25 beraz de Lapurdik egindako denbora Ziaboga horretan, eta hurrengoa izango dugu Ibaika, eta ez du ematen arazoik izango dituzten ez zaitziar. Ez, ondo Lapurdi eta pasaude. Mutrikun artean, Imaginan zehazan, angulua. Aha, alaxe da. Eta hor da zegoain Ibaikakoa guaindikan ere falta zaie Ziaboga ematea. Ibaikako traineroa eta Lapurdikoak, aspaldi manda. Eta ordoa Ibaika bere Ziaboga ematen, argi bere denbora. Kostata, pixkat, eta hor da, bere denbora 16-23. Minutu eskas. Gehiegi. 48 segundo alde ikera harri egiritzen zait. Hala da. Ziabogan izateko. Eta Mutrikuarrak ere gertu dute hor, Ziaboga ematen ari dira Mutrikuarrak. Eta beraien denbora 16 minutu eta 43 segundu tako izan da, beraz, txanda honetan 3 Ziabogaia, jada 3 Ziabogak eman da, 3 traineruak azkeneko luzeran ditugu. 15-25 egindako denbora Lapurdik, 15-22 hain zen egindako denbora Ibaikak, eta 16-23 Mutrikuk egindako denbora. Erlojupekoa, Ibaikakoa, Lapurdia egiten ari dena, eta ez du ematen ritmoa asko aldatu ni, hor doaz... Bai, 35 batea, iotaia 36, eta 15 altu bat. Bai, eta ematen, txanda honetan ere, hiruek bere kale mantentzen. Bai, ematezun hirualdea gerturatu dala, baina ez dakit bat zer esan. Pixkat ematen du ez da, guain, zertxo bait, baina... Bai, ez da, aldatu indu pixkat ez da, bere norabida Lapurdik, eta hirugarren kale hortara datorla ematen du. Bai, baina horrek igual agian esan nahi du baga bai datorrela, perpendikular, helmuga lerrotikan, beraz, hainbesteko aldiaz tala egongo kale batetik bestea. Aizia zerbait atera du, banderak ikuste ditugu hemen pixkat, zabalduta ondartzalderantz, baina... Baina ez da nabarmen, aizea. Ez. Egia esan lehenengo txanda, baina zertxoa gehiago, aize zertxoa gehiago badugula. Hor da, bere erlojupekoa egiten, eta, bueno... Bai, 38ra ja igota, ja olatu gainean... Hori da. Hori da, bai. Ordoa berriro bai. Olatu baten gainean Lapurtarrak, Josea Fernandezek entrenatzen duen taldeak, eta bere lemazainak Gorkasarriak ere bere lana egiten, eta bere trainerua Ordoa txukun eramanez, aprobetxa dugu bai. Hor, baga hori, eta nabarmen lehen postu horretan, eta bigarren eta hirugarren postuan doazen Ibaika eta Mutriku, oso atzean ikusten ditugu beraien lana egiten dira, txukuna, eta Lapurtarrak egia esan oso ongi gaurko guntan, gero ikusiko beharko dugu, gurengo txandeta, hor doa. Poxa ematen du lako baga txiki bat nola hartzen dut, ez da? Bai, eta imaginak oso polita dira droneko. Bai. Eta ja 19 minutu terdi, 20 minututik gorako estropada izango da. Eta ikusten dugu 21 minutura
arrimatuko direla, ez? Atzean atuztenak, esatezu? Nola? 20 minutura atzean... 21 minutura arrimatuko dela, ez? Ez dut uste, lapurtarrak, ez dut uste, baina bueno, baina apurtarrak ez behintzat, oso gutxi falta zaila azkeneko metrotan dabiltza, hor beste baga baten gainen, 20 minutu une honetan, Bea, baga. hor... Aurre altzata nola datoz. Hoi da, nola txazaion, Bai. Politxe ezaten da, kapotik guzti, barruz ezak, nola sentitzen zuen era. Argi, azkeneko txampan bai da lapurtarrak eta amaitzear daude. Amaitzear dago beraien lana, eta, bueno, denbora kontutan hartzeko denbora izango dugu. Haize alda ere, baga horrekin, azkeneko hamarka eskatuaz, bere lemazaina, eta ja, eta hartu denen... 30 inguru. 30 gutxi gora bera, hau gure denboa dia, beraz... Ofiziala 29, oraintxe, megafoniatik. Ibaikakoak ere amaitzarren daude, beraien lana, Ibaikako trainerua, Xamar. Bueno, nik uste gaurko txapelketa ez duena jetxiko 19 minututik, ez da? 20 minutik. Ikusiz AZT-koak ze denborak egiten ari diran denboraldian zehar, beste urtetako denboraldietan zehar. Ikusi ber hemen gaurko egun hontan ekainen hasieran ze mailatan dauden ikusi ber, baina estropada eremu horrelako baten AZT-ko talde batek denbora 1 minutu bat etxileike. Ordo Ibaikare azkeneko txampan 21 minututik gora jada Ibaikako trainerua eta iristear da Ibaika Ibaika 21 minutu eta 39 minutu bateko alde ataio Lapurdik Ibaikari eta guain zuzendu nahian ia 0 kale hortatikan, lehen kale hortatikan oso gertu, Mutrikuko trainerua, 22 minutura ia da, 22 minututan dabile Mutrikuarrak, beraz, lehen txanda honi amaiera emateko, segidan, ja, Mutriku bere denbora, 22 minutu eta 9 segundu, 22, hau gure denbora dira, gero denbora ofizialak izango ditugu. Beraz, lehen txanda honi amaiera emanen diogu eta Lapurdik errex irabazi du lehen txanda hau. Eta historia alde hortatik leialtasun altitatik Josegu, lehia gutxi izan dugu, baina bai ikuste dugu Lapurdi potente bat ematen du. Bai, eta lehen esan detena, maila bat beherokoko jendeakin ikusi dugu alde handiak atera dituela, ez minutu 10 segundo bigarrenai eta minutu 40 segundo Ibaikari, barkatu Mutrikuri, aldeak ikeragarriak dira. Gauza da, ikusi beharko dugu, lehen esan dugun bezala, Lapurdik, San Juan, San Pedro taldeoikin, bere mailan izango diren taldeoikin, ze denbora markatzen duen. Esate genuen, estropa eremua dagoen kondizioa betan, denbora onak egin daikela, eta 20 minutu terdiko denbora, iruditzen zait AZT-ko ondo jetxi behar dutela. Beharko lukete, bestela, arazo bat izango. Bai, bueno, aldeak ikusi behar, baina, oain Lapurdiren denbora ikusi behar dugu ondorengo txandakoekin. Zer nolako lana egin duen Lapurdik. Beraz, Itziar argi ikusi du, Itziar zen Lapurdiren errestasuna, minutu bateko aldea, bigarren saikatuari, eta berai agian Joseba Fernandez da Lapurtara, igual lehenengo bigarren txandan jogatzeko aukera izango zuteken, baina, txanda laukoa dia. Hori da, txanda laukoak dira, eta iazko ligako sailkapenan arabera antolatutakoak, eta, tokatu zaio, bekoekin joatea. Baina, erlojupekoa. Hoi da. Gero ikusiko du, guain alderatu zele bigarren txanda honetan, nundik nora dikoazen bai bat eta besteak, eta ikusiko du azkenean Lapurdiren lana zertan geditua, baina, prinsipioz lehen txukuna, Joseba Fernandezek eta egindako estropada.
Lehen txanda hau bukatu dugu, bueno, atxeren aldi txiki bat hartuko dugu bai, eta mendikan gutxira. Bigarren txandarekin joango gara, bigarren txanda honetan, gogoratu dezagun, lehen kaletikan Zautza jungo dela, bigarren kaletikan Zumaia, hirugarren kaletikan San Juan, eta laugarren kaletikan San Pedro. Atxeren txiki bat hartzen dugu, eta segitaban hemendikan izango gara. ¿Qué? ¿Me está quedando bonito? ¿Me está quedando bonito? Vale. Dale, hijo. ¿Cuál? Avísame. Con esto le cojo hasta... Le veo que está agitado, bueno. Fíjate lo que te digo. Avisa al tío, tú salta. Que me da un like.
Eta laugarren kaletik. Bueno, guain aukera dugun. Argi zeren eta hor ditugu jalau trainerua prest, Lemazainak bere estatxa hartuta, eta epaileak ere, bandera txuria une batetik bestera igoko dutena. Bigarren kaletik Zumaia zertxo baita atzeratuta, orain ari dira. Ari dira bai, oda, kokatzen, Zumaia, hemen pare-paren ditugu traineruak. Argi, bandera txuria gora, argi, eta Zumaia ebari dara zuen bato beste duela, hor da paila bandera eskutan dela, ja! Basia da, bigarren etxanda, eta hemen badaude zale batzuk, Zale batzuk baditugu, bai etxeko trainerua bertan duguta, arra honean, eta zaleak hemen ditugu, eta lehen kale honetatik, pentsatzazue, oiu guzti, ze bote eman duen bigarren kale hortatik Zumaiak, eta bigarren kale hortan ere, baga horrek ere minpiskat egin dio Zumaiari bisi ataia, 20 segundua pasadia, balekoan dugu beraz lehenengo bigarren txanda hau, eta itziar, hasiera nahiko bisi, Bai, eta parekatu xamarra ematen du. Zagite eguzkiare atera du. Goiz aurrea di joan bezala, bai. Eta hasieraneko naiz eta Zumaiarrak baga batzuk mine egiteko baga batzuk izan, bigarren kale hortatik ere bisi atadia. Eta emate du lehen postu hortan detezkela. Bai, lehenengo minutu hau behintzat, hortxe, igual hirugarren kaletik tostada bat atzerago San Juan, markatu. Eta, bueno, ja orain itxasoa gehiago ateatzen nahi dian bezala, arraunketa zabaltzen oraintxe hasten nahi dia, lau taldek. Eta, bueno. Zabaltzen, eta hor dugu Zarauztarren amaikakoa, Olinazio besan da, Elias Astezaran prole lanetan, Alex Ostolaza, Eneko Manterola, Inigo Mozo, Jon Errazkin, Mikel Etxabe, Aitor Elizondo, Asi Manterola, Joritze Zubilaga, Manex Otaegi, Aritz Lozano, Jon Jauregi, Angel Urzelai, eta Gaizka Garmendia Lemazain lanetan. Hau izai da, Asier Puertas ateratako alinazioa bestalde, Zumaian Unai Etxeberriak atera duna, Eneko Unanue, Iñaki Arizmendi, Einaut Larrañaga, Ibon Goenaga, Unai Etxeberria, Inigo Mercader, Endika Arregi, Manex Unanue, Sergio Calabia, Urko Unanue, Ander Iriondo, Imanol Etxaniz, Iñaki Aristi eta Aitor Aristi Lemazain lanetan. Hirugarren kale hortatikan San Juaneko trainerua eta Julen Larre ikusten dugu hor hasiera baten lanetan, Imanol Arregi, Mikel Etxabe, Aritz Irigoyen, Ibai Ensistiaga, Jon Arbona, Michael Rañales, Anartza Beraza, Imanol Muñoz, Beñat Urbizu, Ander Makazaga, Oier Mugartza, Igoitz Iparagirre eta Ander Egaña zen ere Lemazain lanetan, eta Libiako San Pedro, Inigo Arraraz hor ikusten dugu zen ere pro lanetan, Aimar Santiago, Beñat Obina, Jon Olasagasti, Jon Jauregi, Imanol Olasagasti, Mamadou Sar Peru, Alkorta, Inigo Tamariz, Mikel Imaz, Oier Elustondo, Mikel Txintxurreta, Martin Rekondo eta Aritz Olasagasti Lemazain lanetan. Aritz Olasagasti, Oriotarra, bea. Ariarra. Olasagasti abizena gurea denez, badakigu nondik datorren, Marro eta Basarriko, benetan, Orion dago. Baina bere aita aia aguna da, eta mutil hauek, hiru anai San Pedroko traineru barrenean, bat patrontzabanen da beste bi arraunean, hiru anai aiarrak, Olasagasti abizenekok, San Pedroko traineruan. Aritz Olasagasti, 2007-tik, arra munditik kanpo ustete ibilia ondala? Bai, badakit, rallitan kopiloto bezala ibilia da, beraz, idatzen jaingo du zerbait. Eta badirudi laugarren kale hortatik, San Pedro nahiko ondo atera dala. Eta Zarautza baitare lehenengo kale honetatik. Esan dugun bezala, legezarrea bistak ematen diguna ikusiz, badirudi laugarren kaletik San Pedro dijoala, baina hemen ikusi berduguna da
Lapurdik egin duen denbora, lehen aurreko txandan, lehen da biziko ziago. 5:02. 5 minutu, 2 5:02. segundokoa, eta laizter ikusiko dugu. Minutu bat zer eskaz, egiteko minutu bat eskaz, Josegu. Garai, ze egiteko gai diran traineru hauek. Halaxe da, eta legez arrezera, ziabogako denborak hartzeko, aukera ditugun, eta gero zuei plazaratzeko. Egia esan nahiko parekatutan ikuste ditut, traineruk, oso garbi ez dut ikusten lehen postu horretan zein doan, eta ez da ere zeinak dominatzen, lehen luzera hontan, egia esan, nahiko parekatuta. San Pedro eta San Juan, agian kanpoko aldeko bi traineriek egon dietezke, hor kontrolatzen lehen postu hori, baina ez dakit. Hor, argi, San Pedro ziaboga ematen nahi da. San Pedro nabarmen, launkarrekat ja, San Pedro, 5-0 San Juan ja, baitare, eta Zumaia zautza horretikan, ja zautza eta ja Zumaia, nahiko parekatuta, eta egia esan... ez dute, hobetu. Ez dute hobetu, ezta? Bueno, lehen da biziko referentzia badirudi, 2 segundo gehiago izango ditula San Pedrok Lapurdi baina ikusten dugu hemen eremu aldatu egin dela, ez? Aurreko txandatan ikusi dugu hemen irteerako bandera hauek ziaro erorita zeudela, bate haizei gabe zabaltze zienak, eta oan berriz Zarautzaldea, Zarauzko hondartza aldea iparra jotzen ari den bezala zabaltzen ari direla bandera. Horrek esan nahi du, luze honetan ikusi egin beharko dugu, baina luze honetan gai diran Lapurdiko denbora gainditzeko. Halaxe da, 5-0 hartu dutinik San Pedro bai, 5-0-6 San Juanek, eta esan diteke 5-13 parekatua bai Zautza eta baitara Zumaia, lehen Ziaboga honetan. Ziaboga ezer berezirik ikusi aldezu itziar, Ziaboga ongi hartuta, ez dute inunga arazorik izan. Ondo, ez rola berezirik esateko, ez badirudi buelta ematen danak ja bagak hartzen hasita daudela. Horre irudiak ikusten dituzuen bezala, hartzen eta horre ere badute bere lana, eta mantentzen dituzte beraien kaleak, Zautza ematen du pixkat igual bigarren kale aldea igual sartu dela, hori iruditzen zainei, bigarren erdialdea pixkate sartu dela Zautza, edo ez? Nere bizta... Ez nuke esango. Ez? San Pedro bai ikusten da San Juanekiko kanporaldeago, agian San Juan barruraldera, baina antzeko. Gehiago igual, 5. kale hortara igual pixka jodu San Pedroko untzi hoi pixka kanpoaldea ematen du. GPS-erik ez daukagu, beraz. Ez, baina gure biztak eta ikusia ze estopa ere nola da bilen eta ematen du pixkate 5. kalde hortara pixka jundala San Pedro, eta hor olatu bere baga txikik ere hartzen ari dela San Pedroko utzia. Emateu baita ere Zumaia aurre hartu diola Zarautzei, eta hoi behintzate hemendikan ikusten da, eta leia Pasaitarren artean. Historia handiko bi klub, San Pedro eta San Juan, eta berai arteko lehi estua, Josegu. Bueno, hemen ikusten ari garena da, bi gerra ez, elkarren ondoko herritarrak, alde batetik Zarauztarrak eta Zumaiarrak, Urola kosta aldeko eta berriz, Pasai aldeko berriz, San Pedro eta San Juan beren leia, hainbeste urtetako leia horretan, ez? Baina, bueno, bai, ez da Zarauztarrak esaten zen duen zerbait zabaldu ote diran, hemen inoiz, lehen esan dugun bezala lehen kalea gustatzen zaigu gehien txonai, baina patrontzan dabiltzan mutila beti esan izan dute, itxasuak berak botatzen dizula, ez? Askotan ez 5 baizik 6 ere bai, ez? Zarauzko golfea apuntatuz ibili izan du dira zenbait urtetan. Marien arabera, korrientan arabera, olatuak noa markatzen dioten, ez? Eta ematen duenez, San Juan darrak aurretik dozela. Itxura bizta zala du, baina ojo lehen kaletikan Zauztarrak ere. Bai, Zumaiarrak ematen du pixka atzean geldituak diala, kale hortatikan, bigarren kale hortatikan, eta Zauztarrak
pixkat ikusiaz baga nundik noa dikoa zen, eta estrepoa hau earki kontrolatzen dutena. Hor, olatu gaina baina San Pedro, txukun. Baga berdintxuan etorriko dira eta palada bat gehiago jotzen dionak muturra aurrera. Bai, eta gia esan pasaitarrak aurretik ikusten baina ditugu, baina zarauztarrak ez ditu gainatzen ikusten, lehen kale hontan. Eta lehia estua bi laugarren kalean eta hirugarren kalean. Hirugarren kaletikan San Juan eta laugarren kaletik hortikan San Pedro. Hau bai daude zera, lehia bizi-bizian estu, eta ez dugu erlojupekoa egiten. Gogoratu ezagun... 10-0 hori da. Hobetu beharrekoa, bai. Lapurdik egindakun denbora 10-0 eta argi baga horrekin, San Juan aurretikan. San Juan aurretikan une honetan, San Pedro ere baga txiki hartu nahian, pare-parean, bi traineruak. Haze mozioa, San Juan darrak hasiko ya lehenengo, hor hasi dira, San Juan darrak, bueno, baina eskaz, euneneko den. Hor da, San Juan eta San Pedro nik esango ja bilentzako, 10-0 zazpi, ez dute hobetu ez. Egindako denbora, 10-0 zazpi bilentzak, eta Zumaia eta Zautza ere erdiparen, horre, Zautza horretikan, Zautza, 10-hogeita ja, 10-hogeita lau Zumaia. Beraz, 10-0 zazpi, bi pasaitarrak egindako denbora, 10-hogeita-bi Zautzak egindakoa, eta 10-hogeita-lau Zumaiak egindako denbora. Ara gure ikuskizunak, ez? Anguloak eta perspektibak nola engainatu gaitun, ez? Zarautza ikuste gendun pasaitarren parean eta azen olako aldea. Esan behar duguna da, ez dutela hobetu Lapurdiren denbora, 4 segundo gehiago behar izan dituzte bi pasaitarrak Lapurdi baino, eta hemen dira lehian 3. luze honetan, esan, bigarren txanda honetan, bigarren luze honetan espero nuen ununtzako naize horrek pixkat lagundu dezakela, baina badirudi Lapurdi bezina azkar ez direla etorri. Kuriosan ez da itziare bai, ikusiaz, Lapurdi erlojupeko egin duela, bakar-bakarrik. Berarekin lehiatu egin duela, aldamenean ez zeukan inor, eta hemen ditugu bi pasaitarrak, mutur joka, bata bestean arten, eta ez dute hobetu Lapurdien denboa. Ez, emateu Lapurdik etxeko lanak ondo inditula. Eta, bueno, beti izatea aurkaria aldamenen dakazunen, betire gehiago, sentsazioa da gehiago jotzeko edo aukera amateizula, baino beti ez daula izaten, askotan deskonzentratu baitare. Eta aldiz, bueno, Lapurdin kasun erlojupekua itia tokatu zaion bezala, bueno, ez da erlojupekua izan, baina bakarrik minutu asko inditu nortan, bueno, arraunketa egoki bat bilatu eta aurrea jutia baitare aberasgarria izatea batzutan. Eta erritmo aldetikan ustetik, agian Lapurtarrak erritmo asko zertxoak beraxago indiala. Uste hirugarrengo luzeran 34 paladatan ikusi ditugu Lapurtarrak arraunian, eta hemen ditugu bi pasaitarrak eta bixiago dihoazte. Bai, 35-36 paladan dabiltza, hartu dietenen. Lapurdi egia da, hirugarrengo luzera arte, 34 bat paladan ibili dala. Eta, azkenen paladak datu bat guk erabiltze deuna, baina ez du esan nahi zemat eta palada gehiotan azkarrozua zenik, ez da? Geo palada denbora kolpe berdinean, zuk erritmo ezberdina eman diezaiokezu pala urazpian edo urgainean eta palada kopuru berdinean joan. Azkenen erreferentzi bat balio diguna datu moduan. Gero jakin inbarra ez da arrauna sartzen, ez da? Hor garrantzi gehiago daka, paladak harinago zekitek, ez da? Bai. Bueno, San Juan darrak emate uste, ez da? Aurretik aurre hartu dutela, baina hori, aurrea 3 tosta, ez du ematen asko zazkeiago. Bai. Ez, 3. luzera hontan. Bueno, ikuste ditugun imaginetan behintzat, ja ia trainerutxo bat, baina, leheno esan duen bezala, igual begibistak engainatu dehingo gaitu, baina bai, zertxo baita aurretik. Ni ez naizela gehiago usartuko emaitza bat ematea. Engainatu gaitu bezala angulo honek, zirudien zarauztarrak lehen kaletikan gertuago zirela, eta hemen
bigarren ziaboga honetan 18ko aldea handia da. Bistaz ez nabarmentzeko, anguluak ondo engainatu gaitu. Beraz, nik ez dut gehiago ezer esango ikusi arte. Josefo, nik uste gure garaiko Arron Estropak egala ikusten ez da. Gara hartan GPS iketzekoen. Eta begi biztakin egin beharra, jakin beharra nondik nola zikoazen da. Bueno. Bai, alaxe da. Barrendikan berak nabarmenduko zuen nun zebiltzen, baina kanpotikan askotan anguloik ez ditu. Ez digute referentzia ona ematen, ez? Egia esan eta hain zarrak ez gaitu ez da. Ez? Bueno, urtetan gora denok ere. Bueno, hirugarren ziaboga honetan, Lapurtarrak egindako denbora uste eta 15, izan dela. Bai. Izan da egindoke, beraz, minutua baino gutxio, falta zaie, printzipioz, lehenengo traineru hauei, San Juan edo San Pedroi ziaboga emateko, beraz, argi. Den da, gerturatzen hasia bai dia, bai hirugarren kale hortatikan San Juan, eta baitare laugarren kale hortatikan San Pedro. Segidan ikusiko ditugu, arran txikia sartzen, bai bi nurelak eta Lemazainen laguntzarekin eta Arrolari laguntzarekin ziaboga hori emanez. Eta oso gertu da, bere leia hortan bai Zarautza eta Zumaia. Badirudi ez dutela hobetuko Lapurdiren denbora. Egia esan Mariak buelta eman duenez eta Maria gogoraka aizia ere momentu honetan kontra luze hau ez dela izango berai laguntzeko modukoa. Laguntza izkiotan bueltakoan behar du. Argi San Juan hasia da. San Juan hasia da ziaboga ematen. Ja San Juan, San Pedro ere guaintxe bertan ziaboga ematen. Ja San Pedro, beraz bi hauei ja da ziaboga eman dute eta ikus dezagoan hain Zautza eta Zumaian artean pare bilak, batera bi traineruak, bila batera, beraz eman dute ziaboga bi traineruak eta hartu ditugun denborak ziaboga honetan hauexek izan dira 15 eta 28 hartu dionik. Bai, nik bai. Nik emenetzi, baina bai, hortxe, 13 segundo Lapurdirekiko. Beraz, bai, esan. Ez, hirugarren luzea, bueno, Lapurdik oso nahi du hor erritmo konstante batekin. Pixkata aipatu deuna lehenago, eta bainea nola etortzen diren. Baina itziar kontuan izan, aizia altxa duena momentu honetan hirugarren luzea. Alde izango dutela. Txanda honetan kontra izan dutela. Maria ere pentsatzen dut, Mariak laguntzen duena, Maria goraka hasia dagoela, beraz, hor lagundu ez ziren bate egingo, eta beraz azken luze honetan lagundu erlioke ikusiko dugu zen nola amaitzen. Aldean Urrizten duen alde hori edo mantentzen dira. 13 segunduko aldea Lapurdi eta 13 askotxo, zizait. Aizea, Maria, dena, petxatze guain... 10 segundo galdu dituzte, hirugarren luzean Lapurdirekin. Horatu itzagun beraz, denborak ziaboga horretan, San Juanek 13-28, 15-43, San Pedro, eta 15-48 Zautza eta Zumaiai hartu dizkiogunek. Beraz, eta Lapurdirekiko genionen bezala, 13 segunduko Lapurtarren alde. Eta hor ditugu, San Juan darrak guain bai lehen argita nabarmen lehen postu horretan, ematen du San Pedrotarrak atzean gelditzen hasia diala, laugarren kale hortatik, eta Kosta. Epailea ikusten dugu bandera ateraz. Bai. Badirudi San Pedrori atera diola bandera txuria. Edo San Juani. Ez dakit ba? Nik ikusi dudanez, bai, San Pedrori. Ematen du San Juan darra pixkate, laugarren kale hortara pixkate joana diala, baina bueno. Biak elkartu diala pixka, baina urra barmen dago bien arten, ez da? Bai, eta Zumaia eta Zarautzen artean ere epailea hor dabil, nik uste 3 eta 4 gerturatu indiala eta bat eta 2 baitare. Bai, baina aurretikan ikusten dugun lehi hortan, San Juan nabarmen aurretikan, bi traineru edo hiru bai aurretikan San Pedrorekiko, baina lehi estuan datozenak. Zautzai ere atera dio bandera. Bai, hala da. Estu lehi hortan Zautza eta Zumaia, hirugarren eta laugarren postu hortan, Nabar hemen eta epaia erdi-erdin jarria dago.
Bandera hori Bandera da. da hori, ez da, oin Zumaiai. Zumaiai, alaxe da, guain Zumaia atera dio bandera. Bai, berriro ateratzen nahi da. Hori da. Hemen, hori da. Bai, Zumaiari. Zumaiari. Bai. Beraz, Ba, nik uste parera iritsi dela, Atzerago ibili da Zumaia. bai, Ziabogan parean eman dute, eta Bai. guain berriro ere nahiko orekatu datozti. Eta aurretik nabarmen San Juan, baina San Juani guain ematen du kosta, itezaiola baga hori hartzea, bukatzea, naiz eta aurrean egon, guain bai, ematen du guain, olatu txiki horren gainean doala, guain bai, badoala San Juan. Nekeare bai, berriro hemen bandera, Urola Kostakoak hor da biltza. Bai. Guk ez dugu referentzirik, ohituta gaude azeneko instrumental perroak markatuak izaten, eta hemen lehen esan bezala legezarrea pista egin nahi gera, ez du ematen Zumaiarrak gaizki datoztenik bigarren kale horreta, baina epailea ikusi dugu kasi luze osoa bandera aterata Zumaiarrei Baborraldera markatuz. Bueno, Badirudi zarauztarrak ere, Baborraldea hartu dutela, azken metroik Estriborraldea joz lehen kale honetatik sartzeko. Hala da, gogatu ezagun, 20-29, Lapurdik egindako denbora, eta nik uste ez dutela hobetuko. San Juanek irabaziko du, nabarmen gaina, bigarren estropaen bigarren zatia oso txukune egin du San Juanek, eta nabarmen, ia laugarren kale hortatikan sartuko da. Laugarren kale hortatikan, baga horren gainean, argi, ordoa San Juan. Gainditu da denbora. San Juan, San Juan, 20 eta 34. San Juanen denbora. 20 eta 34. Hor da San Pedro. San Pedro bigarren postuan amaituko du. San Pedronen denboa ja. 20 eta 47. San Pedro eta Zarautza horretikan. Zumaia horretikan, Zautza. 21 minutu inguru hortan, enbata horretikan, enbata, 20 eta 49. 20-49 eta Zumaiak 21-0 post egin duen denbora. Beraz, bueno, esaten genuena, ez? Azken luze honek bai Mariak eta Iziak badirudi lagundu egin diotela San Juan darrei, otxanda honetako traineruei. 10 segundo murriztu ditu Lapurdirekiko, baina ez da gai izan bere denbora hobetzeko. bueno, denborak emaitu denbora ofizialak lehenengo txanda honetan hauexek izanen diala. San Juanek egindako denbora, 20 minutu, 18 segundu. Hartu dieten denbora, segidan izango ditugu denbora ofiziala, baina San Juanek argi eta garbi irabazi du txanda, baina ez du hobetu Lapurdiren denbora, 20 minutu, 29 segundu eta 48 eurenekoa izan da. Hori esatek duen, azkeneko luze honetan 8 segundo murriztu ditula Lapurdirekiko, baina ez da nahikoa izan denbora hobetzeko. Lau segundo gehiago, beraz, 83 egindako denbora San Juanek, 27 egindakoa San Pedro, 49 Zautzak eta Zumaiak 21-0-77 egindako denbora. Beraz, hirugarren txanda hasteko mendikan minutu eskaz batzuk gelditzen da. Ez esateko lehenengo bigarren txanda honetan itziar, Ez, lehiak ikusi ditugula, baina, bueno, Lapurdire hor da hola. Beraz, bueno, ARC bat badirudi, polita jungo dela aurtengo hontan ere. Hortxe beraz, denbak genin bezala, 83-88 San Juanek egindako denbora, San Pedro 20-47, Zarautzak 20-49-21-0-77 Zumaiak egindako denbora. Egia esan lehenengo zatia, txandonen lehenengo zatia estua, bi pasaitarren arteko lehia oso politia izan da, eta hirugarren luzeran junin da San Juan. Bai, alaxe izan da beti, estropa munduan beti esan izan dugu hirugarren luze hori izaten dela estropada puskatzen duena, ez da hor badirudi San Juandarrak indar gehiokin heldu direla, eta hor egin dute koska San Pedrorekiko.
Bueno, guk ere atzen txiki bat hartuko dugu, eta hemendikan minutu gutxira, 3. txandak nikin jongo ba. Gizonezkoen 3. txandak. Gero arte. Hemen jarraitzen du genion Zarauzko uretan, Zauztikan, Gipuzkoako traineru txapelketan, eta gizonezkoen txapelketa amaitzeko, txanda bakarra falta zaigu. Eta txanda hontan favorito nagusiak izango ditugu. ACT Ligan ibiliko dien lau traineru, eta gia esan askok, olako estropa bat ikusteko grina genuen, ekainan izango dugu, eta ikusi behar, Gipuzkoarrek zein izangoen hauetatik, pentsatzen dugu, txapelduna hemendikan atako dela, ala uste dugu. Eta zeitzu dira, lehen kaletikan Orio trainera jungoa, 2. kaletikan Hondarribia, 3. kaletikan Donostiarra, eta 4. kaletikan Getaria. Itziar, Josegu, Itziar, gogoz, ez da? Txando ikusteko, ez? Bai, eta estadistikai behiratuta de, esan dezakegu Hondarribiak 13 txapelketa irabazitula, eta horiok 12. San Pedro litzateke urrengoa 9. Ea Hondarribiak bat gehiago hartzeun, horiok berdin duiteun, besten bat dakaun, ez da? Donostiarrak azkenengo estropa jokatu zana berak irabazizun, eta Getaria, etxen ez, baina etxe aldamenen. Eta horregatik, gaina, aurre denboraldi honetan egun dia tirabira batzuk, ez da, Hondarribia dominatzen, gero hori Donostiarrak zenien bezala estropa batean obesten aurretik izan da, aurre denboraldia zen. Eta nik ez uste Josegu, prestakuntza asko izango dira, eta gaurkoa, nahiz eta ekaina ezan, ekainak 4, hilabete bat eskask gelditzen da Baskatu ACT Liga hasteko, hemen dena amata etorriko dira. Hemen dauen lau traineru. Lehen esan duguna, denboraldia luze egiten da, eta iraila aliatu nahi dudunak oain ezin lehike puntu-puntuan egon, ez?
ikusi ber, bakoitzak nola da makien bere prestakuntza, baina ikusi genuen lehengo astean Orio 38 segundora heldu zen lehenengoen gandik, eta bueno, ikusi egin behar ze alineazio jartzen dituzten, prestakuntza nola di joan, aste honetan ze lankargak egin dituzten, gauza asko dira ez. Baina, bueno, egia da, AZT-ko 4 traineru indartsu izango ditugula txanda honetan, eta, bueno, ikusteko grina hori badago. Lehendabiziko estropa, aurtengo lehendabiziko estropa ofiziala, eta txapelketa tarte dala. Eta jendea torri dala, Zaltza, ikusten dugu berrepidean eta jendea ikusten da. Bai, egia da, honek beti erakartzen du jendea, ez, estropada honek, eta horri gehituta, bide honetan, Zarauztik Getaria bitarteko bide honetan zenba jende biltzen da oinez, hori gehituta, jendea ikusten da, bai, giro polita eta hegoaldiak ere laguntzen du, eta giro polita ikusten du, estropada honen inguruan. Halaxe da, eta pixkanaka badoaz traineruak jartzen, lau traineruak, hor ikusten dugu bai laugarren kaletikan Getaria eta hirugarren kale hortatikan baitare jada Donostiarra bere emazainak estatxa hartuaz, baita pixkanaka Ondarribi, eta azkena Oriotarrak azkenak izan dira, Ander Etxegoienek hor da estatxa hartzen, Amunarrizek jada eskutan daka, baita Arkaitze Diaz ere, eta Getariako Unax Eizagirrek ere. Argi astear data. Lau traineruak jada ongi jarrita, bandera txuria goian, semaforik ez dugu, beraz beste paile begira marko deu, hasiera emango diona, honek eskutan bandera, argi, hasia da beraz, hirugarren txanda, Gipuzkoako txapelketako gizonezkoen hirugarren txanda. Bixi lau traineruak hasiera guztian bezala, eta arazo batzu edo beste, bai Donostiarra eta baitare Getaria hirugarren eta laugarren apa Ondarri gora traineru hori, 20 segundu une honetan, baleko estropara dugu, eta apa Ondarri berri hori nola igo den haintzen ere bere mutur hori Ondarribiko trainerua, eta, bueno, irtera nola ikusituzu? Hemen lehen bi kaletako bote handi xamarrak inditu, baina bote bruskoagoak 3 eta 4 kalekok baino. Baina, bueno. Haiek ere ez dute bote falterik. Ez da? Danak. Bote pronton dabiltzaena. Bai. Bai, eta kuriosa dagoen hori, 3 eta 4 kale hortatik ere hor dabiltza arazoi. Bai. Ez? Bai. Jada, minutu jara hasi dela estropada, eta hasi baten nahiko parekatua ematen du, ez? Bai. Erdiko kaleko bi traineruak, agian aurretik bal? Donostiarra eta Ondarbi, agian zertxo eta aurretikan? Imagin hauetan hori emateu, eta bueno, nik gehituko nuke, hemen helmugako banderak lehen baino gehixio moitzen aidiala esantezakegula. Beraz, aizea goruntz goiz parte honetan, eta, bueno, guazen zeintzu dian ateatako arraunlariak, Jon Salsamendi Orioko prestatzaileak, Aritz Lizarralde, Iker Eizmendi, Bersaitz Azkue, Leandro Salbaino, Alain Osanbela, Jon Karazo, Xavier Marrike, Jon Urreisti, Kepa Eizagirre, Jon Lizarralde, Javier Saianz, Joritz Etxeberria, Mikel Lizarralde, eta Ander Etxegoien. Igarren kale hortatikan Ondarbi eta Mikel Orrainan atera duen trainerua, horrelanetan Inigo Sagarzazu, Ibai Kamarero, Bikendi Altza, Julen Castrillon, Ander Legazkue, Manex Aldai, Xavier Ormazabal, Beñate Egiazu, Adrian González, Xavier Irigaray, Gaizka Gorostiaga, Batit Ondikola, Galder Esponda, Joseba Munarriz nola ez ba, Lemazain lanetan, 3. kale hortatikan, Donostiarra, eta Igor Makazagak atera duen trainerua, Inigo Arzalluz, Joanes Valentziaga, Iker Imaz, Alejandro San Jaime, Xabate Olaetxea, Asier Bermejo, Endika López, Igor Francés, Mikel Iradi, Xabat Pastor, Beñat Eizagirre, Joseneko Leibar, Iñaki Urtubia,
eta Arkaitz Diaz Lemazain lanetan. Eta azkenik, Getariarrak Jon Larrañaga eta bere esperantzan barruan doazenak, Aimar Iraola proen lanetan, Aritz Miralles, Iker Etxabe, Jokin Aizpuru, Jokin Idiakez, Jokin Rodríguez, Iñaki Uzin, Urko Gurrutxaga, Daniel Aristimuño, Jon Ander Zelarain, Iker Castillo, Imanol Eizagirre, Matxin Etxaniz eta patroi lanetan, Lemazain lanetan, Unax Eizagirre. Hau eseken dira Gipuzako txapeketan lehiatzen ari diren arraunlariak hirugarren txanda honetan, eta ezer nabarmenik jada 4 minutura iristargoaz, eta nola ikuste dituzu gauzak, Ziar? Bueno, ordoaz, danak 36-37 palada ingurutan, eta bai ikusi duguna da, bueno, palka ez, baina pestainatxoa jarrita joaztia Hondarribia behintzat bai, Donostiarratzait iruditu, eta bestek ikusteko ez dit aukerarik eman. Nabarmena da, ez da Josegu palka txiki hori pestaina eramatea, za? Lehenengoak uste izan dira, laurrekoak ez dituz eraman. Beitzatik ez ditut ikusi. Bueno, bai, oantxe irudia betan ikusten ditugu Hondarribitarrak, barada maikitela, bestena ez dakio. Bueno, a ber lehena gainditu behar dutena da Lapurdiren denbora, 5-0-2. Hori, eta gero izango da beraien arteko lehia. Lehena Lapurdiren denbora gainditu behar dute. Laizter ikusiko dugu nola diren Ziabogan. Bai, gerturatzen hasia da, laure traineruak, eta nik uste erdiko kalektita doazen Onjarbi eta Donostiarra aurretik doazela. Baina noi segituan ikusiko dugu. Ziabogotik gertu, hasia da Onjarbi, hasia da Donostiarra, Onjarbi aurretikan, Onjarbi, Donostiarra, hori eta orain Getariak egingo du bere Ziabogan, Getariak. Beraz, aurretikan Onjarbitarrak ditugu, eta hartu ditugun denborak, zuzen ere, 4:48 hartu jotenik Hondarribiari, 4:48, beraz, Lapurdik egin duen denbora hobetu egin du Hondarribik, ala mate zuen eta ala barko. Bestalde, bigarren postuan, segundu bat gehiago Donostiarrak egin duena. 5-3 Donostiarra. Eta 5-0-8 Getariari hartu dioguna, eta hori hartu dionen denbora 5-0. Beraz, lehen Ziaboganetan, Hondarribia 4:48, segundu batean gehiago Donostiarrak egin duena. 4 segundu gehiago horiok, 5-0-2 eta 5-0-8, 10 segundu gehiago Getariak egin duena lehen Ziaboga honetan. Ez nabarmena, azkarrak izan dira Ziabogak, txukunak eta azkarrata dira, ez da? Bai, eta badirudia bigarren luze honetan estropada puskatuta datorrela, Hondarribia alde nabarmena Oriorekiko eta Getariarekiko, Donostiarra, bueno, jarraitu nahian hor dabil, eta... Inerutxo bat ematen du Hondarribiak Donostiarrei hartu diola, bagan ikusten ditugu, olatu gainean Hondarribik badirudi alde egin diola Donostiarrari, eta bai, argi eta garbi Getariarrak eta Oriotarrak atzerago direla. Eta hemendikan ikusten denez, Arkaitz Diazek Lemazainak arazo joen bate izan du, kontrolatzeko horre pixkate trainerua, goen dela, minutu gutxi, eta hor junintzaio, momentu hortan junintzaio Hondarribia, eta nabarmen ikusten dut Hondarribia eta aurretikan. Atzetikan dat lehia hortan, Orio eta Donostiarren artekoa ez da hainbestekoa, eta hor ez dakit aizeak, bagako zeo zer ere, arazoaren bat beste izan du Donostiarren Lemazaina. Baina, bueno, hori, guain ikusuna, baina egia esan ere, arazoak eta habilidadea denek izango dute baga hartzeko edo ez hartzeko. Hondarribia aurretikan hori ikusten dugu, eta bigarren postu hortarako nik bai lehia ikusten duen Donostiarra eta Orion artean.
hori legezarreko pista izan behar du. Gero ikusiko dugu, asmatzen dugu Bai. nala ez. Bista txarra, Joseba, bista txarra. Seguro? Nik hori urruti ikusten dut, Bai. lehen biziko kale honetatik. Gogoratu lehen zarautz egitu zaigula ondo zetorrela hortik, eta oain atzera ikusiz, lehenoko angulua izango genuke, gertuago ikusi beharko genuke, eta atzean ikusten dugu. Eta nik uste Hondarribik guai kosta etzaiola, baga txiki hori hartzea. Donostiarrak agian zuke ikusi dezun, akat txiki hori eta gero badirudi erritmo hartu dula eta asmatzen nahi dela baga horiek hartzen, baina Hondarribia dator aurretik. Nere irudipena Donostiarren akatsa baino gehiago izan da Hondarribitarrak asmatu dutena. Hor bi hiru lantza olatu hartu dituzte alde egin duten momentuan. Ez da, irutu zait, trainerua pixka jo nintzaiola, Donostiarrak momentu baten, horregatik. Ez dut ikusi, beraz, ez dute zer esango. Bueno, argi dagoena Hondarribia aurretik datorla, eta lehia estuago espero zenuten, olako zertxo bait, estropaderdia iritsi baino lehen, Hondarribitarrek hain garbi ikustelen postu horretan. Bueno, lehen esan deten bezala ekaineko estropada hauek eta prestakuntzak bakoitzak nola daramakien eta ze gogoekin etortzen den estropada honeta, ez dut uste hau izango danik gero udaran ikusiko dena, ez? Baina, momentu honetan hauxe dago eta aldeak handiak ikusten ditut. Aldeak nabarmen, bagoi hartu duena Donostiarra eta pixkat hurbildu zaio, argi, hurbiltzen zaio Hondarribiari, Hondarribia ikosta iten nahi zaio hain, honetan erritmo hartzea, Ziabogatik gertu, traineru terdiko aldea du honetan, nik uste aldea handiago izango da, eta guain bai, asmatu dute eta orduaz, indarrean Ziaboga matea Hondarribitarra. Gogoratu Lapurdiren denbora 10-0 ondo gaindituko dute. Bai, nabarmen gainea, zabala pixka, ja Hondarri, 9:48, egindako denboa, 9 Donostiarrak 9 eta 52, 52, hori jo, hirugarren postu horretan, eginda 10-0 Lapurdiren denboran. eta Getaria 10-08. Getariak egindako denbora. Beraz, Ziabogan emandako denborak, Hondarribia nabarmen lehen postu horretan 9:48, 4 segundu besteik ez, egia esan Donostiarrari. Momentu batean ematen zuen bigarren luze honetan aldea askozaz nabarmengoa zala, traineru bat eta zertxo bateko aldea, eta gero ja atzean xamarria, bai hori jo, 10-0 denborarekin, nahiko urruti, zarekiko, 16 segundura, eta ia 20 segundura Getaria laugarren postu horretan. Ziabogak eta Josegu, zein dut zait, Ziabogan pixka juintzaiola, amunarrezei pixkate, trainera pixkate, ez da oso oitxia izan itxi? Joan baino gehiago, barkatu, agian olatua tokatu zaiolako bagako zuloa eta hor saila izaten da barneko Ziaboga hauek ematea. Ez dakit, moztu indizut. Ez esaten dut, aurretik datorrenak, lasaitasun aurretik askotan segurtasunez jokatzen dula eta ez dela hain bizia edo hain Ziaboga estua izaten ez. Aldea ikusiz, segurantzi hori berri izaten duzu, hirugarren luzea ondo hasteko eta, badirudi. Baina Itziarrek esan duen bezala, izan leike baita ere olatuen zuloa tokatu izan. Eta askotan olako estropadaren muan gertatzen hori da, ezta? Erritmoa pixka bizitu bagoi hartu nahian eta pixka juntitzezala zean Ziaboga emateko orduan. Bai. Olatuak bultza egiten duela, baina zulo ontokatzen zaizunen, ematen du Ziaboga oso txarra egiten duzula eta gauza da urak ez dizula laguntzen, ez? Bueno, egia zen, hor Donostiarraz atzean gelditu, eta eutxi nahi diola erritmoan eta lanean hor Hondarribiari. Bai, 4 segundura Ziabogak, ea kanpora, eta ja ikuste ditugu, salto batzuk aidiala egiten. Eta aizia nabarren gora, Bai. Nabarmen. Baina nala eta guztiz, argi dagoena da, txapelketa hemen izango dela, txanda honetan izango dela. Bai, gero. Gogoratu Oriok egin duela Lapurdiren denbora berdina. Horiek kontutan hartzeko da ere, zeren eta nik uste, lehenengo lauak Euskadiko txapelketa ikoazera zen. Bai. Argi Lapurtarrekin. Hori da. Dator asteburuan Ondarrun izangoan eguardin,
eguarri izango datorren asteburun Euskadiko txapelketa, eta Lapurdi, une honetan, barruan da Euskadiko txapelketa. Bai izango dute lana bai Oriotarrek eta Getaiarrek Lapurdiren denbora egiten. Kontutan hartzeko datu hori dugu ere bai, beraz, gauza ez bakarrik Gipuzkoako txapelketa, baizik eta beste gauz batzuk ere jokoan bai daude. Joseba, iruditzen zait isilik egoteko maun gaudela, ez? Lehen esaten genduen AZT-koak 20 minutu azpitikan egiteko aukera izango zutela, eta ara nun, akaso bi lehenengok egingo dituzte, baina Oriok eta Getariak ez dituzte 20 minutu azpitik egingo dute. Egia esan ere, estropada ere mua aizia eta guztiz, lehenengo txandatikan hirugarren txandadara, nik uste nabarmen aldatu dela, ez? Bai, ura ere nahasiago ematen du hemendik ikusita. Askotan kanpotikan ikusten dena ez da bertan barrendikan ikusten dena, baina badirudi hemendikan begiratuta urak ere pixkan bat nahastu direla Mariak gora egin duenean. Halaxe da. Nik ere horregatik, eta ikusia, hirugarren luzean esan 34 paladaetan jundiela Lapurtarra. Bai, hori da. Eta betxu, zer nolako denbora induten gero ere Joseba Fernandezek zuzendu bete traina. Baina guazen, txanda honetan, txapelketa hemen dago jokoan, eta ziaboga emateko eskasen daude, gogoratu ezagun 15 eta 23 egindula Lapurdik. Bai, 26 26. Bai, ofizialetan. Eta hor dabiltza gerturatzen, hirugarren txanda honetako lau traineruak, aurretikan Hondarribia, Donostiarra gertu, Atxasio, Orio eta laugarren postua hortan Getaria. Ea oso gertu dute horre hain zuzen ere Ziaboga, Joseba Amunarrize pixkanaka gerturatzen nahi da traineru hoi, lehen postu horretan, hori ematen du behintzat, Ziaboga amatear hastear daudela, Hondarribitarrak eta txapelketa eskuratzeko aukera nabarmena dute. Ea hor ematen du, hasia diala, hasi da hor Hondarribia Ziabogaten, ja Hondarribia, baitare Donostiarra, eta espero dezagun oztoporik itzaten Onjarbi eta Orion Artaiziar. Erraz libratuko dira. Erraz libratzen du, Oriotarrak eta Getariarrak nahiko urrun, daude Ziabogatikan eta giasan aldean nahiko nabarmen, Hondarribia, Donostiarra, Orio baina hasi da, Getaria aurretikan, argi, berdin, jabilak, denbora berdinean bi traineruak, beraz, Ziabogan hartutako denborak itziar, nola ditugu le txanda honetan? Bueno, gutxi gora erakoke, 15-17 Hondarribiarentzat, 15-21 Donostiarra, eta 15-42 Oriorentzat, eta segundu bat gehiago Getariarentzat. Bueno, kontutan hartzekoa da, lehenengoa Hondarribiak eta Donostiar artean, duzera honetan, ez da hola ingo alderik egon. Bueno, hemen nabarmena da, Hondarribiak bigarren Ziabogan Lapurdirekiko bazituela 19 segundo, eta oain berriz 8 segundora murriztu dela, ez? Eta ikusten ditugu Orio eta Getaria Lapurdiren denboretatik 15 segundora. Orduan, ikusi hemen azken luze honetan egiten duen. Garbi dagoena da Hondarribitarrak izan dira badirudi garaile, ez beharrik ez baldin bada. Donostiarra izango dela bigarren tokian. Gerturatu zaio, Argi, Argi goxeko, argi. Lehen esan detena isilik egon berdetela. Argi. Baina direkzioak baten bat gerturatzen nahi da, Eta ematen dut, Donostiarra bigarren kale nuntzu datorrela, ez da? Piskat, hori ematen du. Hondarribia zabaltzen, ez dakit. Bueno. Epaileak lana baka, badoaz. bai, lan pixka baka. Eta, bueno, bagia esan ikusten, Hondarribiak agian hirugarren kale hortara pixka jundala. Aber, epaiak esaten du. Epaiak ze esaten du, gerturatzen nahi da, eta Donostiarra argi asko gerturatu zaio Hondarribiari. Lehengo astekoan gertatu berrote du. Azken luzean Donostiarra gertu zion aurre Hondarribitarrei. Oso gertu daude, ez dakit epaileak bandera ababorrerantzatera du, beraz Donostiarra ari da bidaltzen. Argi. Bala jotzen ari dira momentu Hor honetan. joka dabiltza, hor jo, dana.
Donostiarra... biak, Hondarri biari orain. Estriborrerantz, biari zaila ateatzen. Lehia estua... Baina pala jodiara ziur. Pala jo dituzte, beraz, argi, Oain bagagoi hartu dute, badigoa, badoan jarri. Baina orain atzetik bestea, bai. Badoa, baina nora doa. Hori da. Nora doa. Eta nora doa, berriz. Donostiarra bat, argi. Kontuz, eta nik uste torre enbarazu pixkate, enbarazu ez dakit zein doan bere kaletikan. Bandera ateakak. Bandera berde bat atera du. Oain, hori, ez dakigu. Argi, hemen salsa pixkat izango deuta. Ba, Hondarribia, oain alde egin du, justu. Hondarribia, oain norabidez aldatu induz, zeharo. Biek aldatu dute, baina ez dakit. Eta, bandera berde hori zeintzako izan den, eta zer gertatu den. Eta hor justu... Barkatu, etzetik Hondarri, Getaria eta Orio pare xamarrean. Getaria ere, barrukaldeko kalera gerturatzen hasi da. Hor gertatu izan da, Donostiarrak hor olatu bat hartu du, ia parekatu inda Hondarrira, baina jarraitu ezkeo, abordajen baten litzateke eta gelditu beharra izan du pixkat Donostiarra nerezako, Gero ja, nundik hasi joan, guk hemendik ezin jakin. Beraz, nik uste salsa pixkat izango dugula, gero. Bueno, Hondarritarrak ematen du ja hartu dutela, Donostiarrak bere lana egiten eta bigarren postu horretan, nabarmen hirugarren postu horretan Orio datorra, eta atzetikan Getaria. Hondarribia lehenengo kalea honen bila, beraiek irabaziko dute hain zen ere txanda, baina gertatutakoa, ze gertatzen da. Argi, Hondarribia, lehen kale hontatikan, Donostiarra ere lehen kale hontatikan sartuko da. Bere lana bukatzear, Hondarribia... Ez dakit jetxiko duten 20 minututatik. Ez da jetxiko goitik. Ez. Denborarik onena izango da. Hori bai. Ja, Onjarri, 20-0. 20-0 lau. Ja, Donostiarra. 0 bederatzi. Eta gero Orio dator. Baina ez detuzte Lapurdiren denbora hobetuko duenik. Lapurdiren denbora esan dezagun, 20-hogeita bederatzi. Ba, ez dute hobetuko. Eta ea San Juanena. Argi, San Juanena ez da. Argi. Ja. 20-emeretzi. Ez dute San Juanena ere ez da hobetu. Beraz, horrek esan nahi du, eta guantxe sartuan ere, gain zere Getaria izan da, 20-47. Bueno, eta txapelketa ez dakik zein irazion, denbora ofiziala izain, ez dakik ezer gertatu den, impugnazio bat gehiongo den ala ez, segituan jakingo dugu, baina denboran ofiziala bera, Hondarribiak txapelketa, bai, guain errepikapena ikusiko dugu, jodianen momentu hortan, betu. Patroi erreparatuz biak dijoaz direkzioan, egia da olatuan datozela. Eta hor, jotzen idea. Jodira, bai. Itxoine? Megafonetik entzuten ari gara. Bai. A ber, Argi hor gertatuana, hor ikutu india, eta guain egon da momentu bat usteet, non hemen Hondarribia junin da, eta berriro bueltatu indala Donostiarra justu. Eta hori da, pixkat direkzio aldatu dio, olatu hartu du, eta nik uste aldatu beharra izan dula hor lemazainak, Donostiarra lemazainak aldatu beharra izan dula, bestela joko zien. Horrez dakiguna da zekaletan datozten, bai ikusitugu bandera txuriak, bandera berderen bat ere bai, baina itxasoan ziren eta... Epailaren zat lana. Bai. Epailen zat. Hori da. Epailen zat lana. Lan gogorra aurkoa. Bai. Bueno, erabaikik hartu berra. Ikusi izan ditugu, hoi baino askoz gutxioz deskalifikatuk izaten, ez? Neri gertatu zitzaiten
1986an Gipuzkoako txapelketa Getarian asteazkenez jokatu, 6 segundo San Pedro hori irabazi ondoren eta San Pedro inpugnatu ondoren, iluntzia etorri izan, ezin izan baliza mugitu omen zan, eta bertan estropa erdi hori egiteko aukeri izan, eta gelditu ginen Zauzko lehen dabiziko estropadan txapelketa hori egiteko. Oriok irabazi zuen txanda hura, bigarren kaletikan San Juanen gainea pixka bat palik ere jogabe, eta Orio deskalifikatu izan zen, eta urrengo egunean naiz rekorra izan, galdu genituen bai Gipuzkoako txapelketa eta Zarauzko bandera. Hau baino askoz gutxio gabe, baina ikusi gaur araudiak aldatzen ari dira, ikusi ditugu zenbait estropa afeten nola joan diren, kasi galkarri jotzeaino junda ere ez ere gertatu eztan estropadak ikusi izan ditugu, eta gaurkoan ze erabiltzen dut. Hor da sekapena, behintzat txandako sekapena, espero ezagun gertatzen da. Hondarribia 20-0-3-21, Donostiarra 20-0-8-41, Orio 20-28-17, eta Getaria 20-57-89. Donostiarraren presidentea hor ikusten dugu ere bai, eta hor dabiltza, esan ez, zean, arraunak ikutu indiala, ezakit bat impunazio egon daiteken ala ez. Eta bueno, emaitza hauekin, hori bai, sorpresa bat badugu, behintzen ere Onjarbi, Donostiarra, Lapurdi eta San Juan saikatu diala une honetan Euskadiko txapelketarako. A ber, saikapena ze esaten duen da, impunazio aldea badago, eta ze gertatzen den, ea ze gertatzen den gaur hemen. Baina impunazioak alde batera utzita, esan eginen ura aldatu zela, izea gehitu indala, eta ara nun ikusten dugun jardun geha azeteko 20 minututik behera egin behar zutela, eta ara nun ikusi gehan, ez? Aurreko txandatik, ez Lapurdi bakarrik, baizik eta ere San Juanek postu hori lortzea, ez? Bi azetekoen gaindituta, bai Orio eta Getari gaindituta. Ea berna nola gelditzen den, ikusiko dugu epaileak zer erabakitzen duen, eta horren arabera, datorren asteko Euskadiko txapelketa Ondarrun ospatuko den horretara zein joango dira. Bai, egia esan walkiak, mobilak, hemen gertu ditugu alde batetik bestea, eitziar. Bai, epaileak, delegatuak. Eta gu ere, bai, hor begira, ea zer notizirik badagon, edo... Ea baleko... Bitartean ikusten ditugu Hernaniko eta Zarauzko tripulazio emakumezkoak irteerara gerturatzen. Bai, gogoratu behar dugu, hau txapelketa hau amaitu dela, gizonezkoena, baina oraindikan emakumezkoen txapelketa aurrez aurre daukagula, hemen ere izango dira 3 txanda. 9 partaide izango dira, lehen txandan 2 partaide, bigarren txandan 3, hirugarren txandan 4 partaide izango direlarik. Bueno, dirudi behin betiko sekapena izango dugula, eta hau izango dela behin betiko sekapena. Lehen postuan Hondarribia 20-0-31, Donostiarra 20-0-8-51, Lapurdi 20-29-58, San Juan 20-23-88. Lau traineru hauek datorren asteburuan Euskadiko txapelketa jokatuko dute. Sorpresa handia, Orio kanpoa gelditzea, netzako, kanpo gelditzea, sorpresa handia izan da. Euskadiko txapelketatik kanpo gelditzea. Beraz, hau izan dian lehen lauak eta ohorezko podiuna, esan daitekenez. Ez du ematen ezer arari dagonik, eta dena bideratuta dagoela. Ez du ematen ez da Donostiarrak impugnazioa jarriko dunik, hori ez du ematen bintzat, baina, bueno, ea ofizialki ezer esaten duten, o ezer erabakitzen duten. Normalean, uretan jaso beharko luke baino Hondarribiak, ez da, bere bandera, eta ez dut ikusten inor gerturatzen, ez da Hondarribitarrek ez dara gerturatzen zehara.
hor dagoen embarkazio hortara eta zea jasotzea, bandera hori jasotzea. Badirudi uretan emateko Asmoa da. erabaki izan dela, bai veteranoi ere hau eman diote. Veterano eta zere hitz egin berra daukau, porque esan dugu badok izan dela garaile, gero fortuna izan dela, badirudi oan berriro badok izango dela garaile. Jesu, eta hainbeste salsa. Eta hemen pasa dira besoa galtxaz, banderikan gabe, osea aurretik esan duguna itziarre garrazoi zuela, badirudi jaiotzako data horrekin badagoela arazoren bat, noiz kontatzen den, momentu honetan edo urte naturala dela eta puntu batungatik badirudi berriro ere badok. Hasi dia zuzen ere arraunean bai traineruak lehen txanda honetan, emakumezkoen txanda honetan, eta hasi da beraz Hernani eta Zarautz arraunean ditugu 20 segunduak jada pasa dia, eta hauesek dira alineazioak Asierrokonek Hernaniko prestatzaileak atera duen alineazioa hauxe da. Naikari Laka, Goiatz Arabio Torre, Maialen Aizkorbe, Nagore Iturralde, Naia Oñendia, Estitxu Zabala, Irati Garrido, Laia Igarategi, Joana Garzia, Eider Goikoetxea, Ainoa Garzia, Maren Etxabe, Olatz Pagola eta Lemazain lanetan, kale hontatik, zen ere, zea dugu, Naia Peña Garikano. Bestalde, Zarauztarren aldetikan, hauek alineazioa, Maider Perez, Amaia Manterola, Ane Aizpurua, Eneritz Iruretagoiena, Udane Iraola, Onintza Aizpurua, Oiane Landa, Ane Makazaga, Magi Makazaga, Irati Maiz, Irati Zubeldia, Ane Paniagua, Igone Aizpuru eta Amaia Apezetxea Lemazain. Bezala, Kotelik Jose Luis Perezek atera duen alineazioa. Bueno, bi luzera dira, ziagoa bat, eta hasieran hori ikusi Itziar. Bueno, hasierakin mutillen txandatik gatozela, erritmoa bisitasun falta hori, ez da, intentsitate hori ezberdina da emakumezkotan, eta lehenengo tanda hau apalagoa izango da, baina, poz ematen dit azkenen Eteligako traineruak ebai hemen egotia, azkenen gizonezkotan 9 traineru ditugu, emakumezkotan 8, aurrera pauso handia izan da. Eta, nik komentatu, aipatu nahiko nuke, Hernaniko trainerun dabiltzala hori okutzitako 3 arraunlari, juvenileak eta juveniletatik igodianak, eta, hor talde osatzeko dauden arazok edo jende gazteakin, elkarlana, beste elkartekin traineruak uretan mantentzeko. Bai bi trainerutan, bai Zarautzen, bai Hernanin iaztikonea aldaketa asko izan dira, baja asko, alta asko, gora bera asko. Eta, hauentzako ere mutrikunetzuen arraunin, emakumezko iketzan mutrikun, da beraz azkenengo estropa San Pedroko teste estropa izan zen, eta, liga hasteako lehenengo puntua ez da, aurkarikinean nola gauden ikusteko. Liga, eta liga uste lapurrin haste dela, ekaina gamazazpin, eta liga. Eta aldaketa izan da, aurten Eusko Trenleen Ligan laborde 8 traineru izango ditugula, baina ez hori bakarrik. 8 horietatik 6 gipuzkoarrak. Zer du Gipuzkoak? Bizkaitarrak badabiltza, baina egia esan, azkenengo urtetan, jarraipen bat eman zaio, gizonezkon taldeaz gain, emakumezkoan aldeko hori, eta jarraibide bat izan du talde askok. Agian Bizkaian jarraibide hori ez da inbesterainokoa eman, lehenengo urtetan elkarte bezala, baina, aldiz gazte mailetan, bateletan eta bizkaitarrak indartxo ikusitugu, trainerietan ere bai, Gipuzkoan hankamotz gehiago ibili geha, alde hortatikan, eta baina barkatu Itziar, izan lehike baita ere, mutiletan gertatzen ari dena, ez? Euskotrenari begira eta traineruak sendotu nahien dabiltzan taldeak ikusten ditugu,
baztertuz bai batelak eta traineriak, ez? Bai. Azkenen elkarte gehiengoak trainerura bakarri behiratzen du eta traineruan zentratzen du bere prestaketa fisiko guztia eta konpetizio guztia, beraz alde batea usteitu bai traineriak eta bai batelak. Entrenatzaile bakoitzan erabakia da, ez da elkarten erabakia, azkenen entrenatzaileak erabakitzeu, beak nola kudeatu hori dana. Baina ez alda gertatzen ari AZT aldetikan hainbesteainoko grina, liga hori indartzeko eta gainontzeko guztik baztertzen ari garen. Batzutan bai emateu inpresioa. Bati bat, trainerien liga bezalako estropa, ez da. Aulki mugikorra izanik ez. Aulki mugikorrakin ikusten genuena, estatuko txapelketako estropadari garrantzitsuena guretzako izaten zen ekainen bukaeran eta ara nun gauden ekainen hasieran trainerukin buru belarri sartuta eta nolabaite aulki mugikorra baztertuta, ez? Ziero baztertuta. Baina, beste kontua dira hoik, guazen lehendabiziko txanda honekin, gogoratu 3 eta 4 kaletikan bakarrikan ari direla bi talde, hauek dira Hernani eta Zarautz, beraz lehen eta 2. kalea utzik gelditu dira. 3. kaletikan Hernani, 4. kaletikan Zarautz eta oraintxe hurbiltzen ari dira Ziabogetara. Halaxe da, hurbiltzen hasia dira Ziaboga hortara, bi traineruak eta 6 minututik gertu izango ditugu. 6 minutu pasata. Pasata izango ditugu bi traineruak. Esan dezagun, Ziaboga bakarra dela eta bi luzera izango ditugu. Argi, 4. kaletikan Zarautza bada. Zarautzen badoa, ordoa Zarauztarra... Zarautz. Hau Hernani izango da, ez? Zarautzek egin duen... Biaka bateratxu, Ez, guain Hernani. Zarauztarrak aurretik. Aurretik nabarmen Zarauztarrak. Bai, aurretik nabarmen 4. kale hordatik Zarauztarrak eta hor bai, segun... 6-15 Zarautzentzat, 6 eta 21 Hernanirentzat. 6-15 eta 6-21. Bueno, nabarmen hor alde hori, 6 segundako aldea, Zarauztarrenentzat 4. kale hortatikan eta ikusi behar oain bueltan, zer egiten duten bi traineru horiek dirudienez hartu duten norabidea beraien kalea mantentzea dela, hori ematen du bi traineru hauek, eta gure ezagun, lehia hortan, ea kapazadian baga txiki hartzeko, horra aizea pixka askosaz gehiago joko du, eta horra arazo gehiago izango dira, ez dago ez, hartzeko, ez hartzeko, junintzaio pixkat. Patroia ere gaztea, txalekoakin ikusten dugu, beraz 16 urte azpikoa izango da. 16 urte ditu, naia Peñagarik gana, bai. Hori da. Eta esan deguna, lehenengo txandatik honea, itxasu aldatzen nahi da, bagak egeixio, esperientzia de gutxixeo izango du hauek, baina, txukun ikusten ditut. Nabarmena izan da izeak gora egin duela, ez? Hemen ikusten dugu helmuga puntun banderak nola duen zabalikan Zarautza begira, eta izia gora egin duela, nabarmena da, beraz, esperientzi gutxi esan genezake talde ahulenak maila honetan, ezina etortzen zaio 15-16 urteko neska bati, hasi berria, estropadarik egin gabea, esperientzioi falta horren eragina izaten da horrelako gineak ikustia, ez? Bai, baina ibili behar da, ez da? Ez behar ibiltzea ez edukasiko? Bai, noski. Ez, baina txukun datoz. Nik bendikan horitzen dute Gorka Aranbarri patroia handia zautzen hasi zanen ere bere arazoak izan zitula, gazte izan zenen, eta behitu zer nolako patroia, behitu, hor zer nolako arazoak ez da? Bai, baina hartu deitu hor. Oitan laguntza eske, hor nor lagunde, ze arraularik emar dio laguntza pixkat hor. Bueno, eskenen bloke guztia, baina gero asko jute bazaio hankekok laguntzen die. Hankekoak patroi bezala jarriz, baina Zarautzak bai direkzio aldatu du. Halaxe da, pixkat nik ustete 4. kale hortatik datozela,
eta zarauztarrak aurretik ganen ditugula, arazoen bateo beste izango zituen ere, hain zen ere, Amaia APZ-txeak honek ere meritzu urte bestik ez, zarauztarren patroia. Osea, jende gazte-gaztea hor da bilena, hasi dena, eta gogo jartzen diona, eta, bueno, post pixkat ematen duna. Bai, bataz besteko adinari erreparatu besteik ez dago, ez da Hernanina bataz besteko 16 ematen dit, zola eskura daukadan bat, Ibaikak 23, eta, bueno, zer esango dugu gizonezkoekin alderatuta, oso zenbaki baxuak diala. Bai, gizonezko urtetan sartutako asko veterano bezala, ez baizik eta senior mailan aritu, guaindik arraunean. Gizonezko veterano dianak, adinez agian, baina senior mailan ere hor da, biltzala batzuk. Bai, hala da. Zenbait urtetan, bueno, ni hor tarten ibili nintzen urtetan, 33-34 mutila, baina zartzarotzat jotzezan, ez? Da, oan ikusten ditugu, zenbait taldek media dutela 33 urtekoa, ez? Beraz, gauzak asko aldatu dira. Bai gainera, adin horretako mutilak prestakuntza hori mantentzeko, ez? Gazterekiko mantentzia, intentsitate hori, harrigarria da, baina gaur egun lortzen dute. Halaxe da, eta gero ez eta jende veteranagoa ematen du. Gazteak arazo gehiago dituzte puntuetako trainerutan sartzea, jende gazteak. Bai, nik horri guztien dut salto handia, juveniletatik seniorretan, nik ez dakit hor beste maila bat sortu berko litzaken, erderaz esaten den bezala, 23, zenbait taldetan arrobia mantentzen duten kuadriletan askotan kosta egiten da juveniletatik pasa eta bere burua urruti ikustia, lehen da biziko trainerutik lekurik ez, eta hor zalantzak hasten dira mutiloik jarraitzeko, ala ez, eta hor beste zerbait bilatu berko litzakela iritsi zait. Bueno, zarauztarrak amaitzearen daude beraien lana, 12 minutetik gertu ibiliko dira, bi traineru oso gazteak ditugunak lehen txanda hontan, eta argi amaitze hartu bere lana eta hain zen ere zarautza ordoa, zarautzen bata ja, 11:44, egindako denbora, eta Hernaniarrak ordoaz bere ritmoan, eta bukatzear hor baga txiki horren gainean, ordoaz abiadura pixkat handituz, eta bukatzearen daude, hain zen ere, Hernaniarrak, Hernani, 22 segundura, 11:48 hartu diogun denbora Hernani. Hau esek, beraz, egindako denborak... 11:48 barkatu ez, zarautzena da, eta 22 segundu gehiago Hernani dentzat. Hori da. Beraz, 12, gure matematikak... 12, hori da. Bueno, eta ni hor ikusten ditut, atzekaldean, Donostiarra eta Ondarribiko ordezkariak, ez dakit, guaindikan ezer, nik ez dute banderarik eman, gizonezkoen txapelketaz. Beraz, zeo zer bar dago, nahiz eta genion bezala Ondarribik irabazi, pala jo dituzte, gizonezkoen proban, eta erabakia ofizialak guaindikan ez dago zeinik irabazituen. Beraz, guk atxeden txiki bat hartuko dugu, eta segidan emakumezkoen bigarren txandari joko diogu. Guain arte.
Ja, barrun egon atzea. Ja. Hemen jarraitzen dugu Zarauztikan eta genion bezala, saltza badago. Ez salda, saltza badago. Hain zen ere, gizonezkoen genionen bezala, gizonezkoen txapelketan, palak ikutu dia Indarribi eta Donostiarren artean, eta une honetan ez dago erabakia hartuta nork irabazi duen ozer gertatu den gizonezkoen txapelketan. Lehorreko epaileak, irudienez, itziar, araudi ikusten, ia zer egin. Hori da, urektako epaileak ikusi dute zer pasadan, beraien iritzia edo beraien datuak pasadizkie Lehorreko epaileari, eta Lehorreko epailea hemen dabiltza, oraintxe ikusten dut bi delegatuekin bilduta, eta ez dakit. Bueno, horta ezain ikusten, eta baina errepikapena ikusiko dugu berriro, ia zer ikusten dugun guk, horko bandera. Hori txuria da, beste bandera bat hartu du. Bandera hori
Urdina da. Urdina da, ez da? Hori da, urdina. Nik berdea iruditu zait, baina urdina Urdina, da. Urdina advertentzia bat da, hori da. horia 3 segundu eta berdea deskalifikatu da. Urdina eta du horre epaileak, errealizazioan primeran, lan bikaina. Hondarribiari atera dio. Urdina Hondarribi arte dio. Bai. Hoi kontutan hartzeko dara, gero palak ikutu baldin badia eta guzti daudena. Baina hori da. Bale, horre, bandera horri urdina, advertentzia, baina gero hemendik aurre izan da berriro palak ikutu Bai, nik uste hau eta gero berriro etorri dala Donostiarra gainera, eta hankekoaren palak ikutu dula bai. aurrea, baino. Bueno, ikusiko, badoaz, neskak. erabakiko dute, epailekara erabakiko dute, guk hor da de Hondarribiko eta Donostiarrako bi ordezkariak lurreko epailekin hitz egiten, baina guazen bigarren txandara. Nesken, bigarren txanda hontan, non esan dezagun, lehenengo kaletik Ibaika bai, lehenengo kaletik, bigarrenetik Hondarribia eta hirugarrengo kaletik Zumaia. Laugarrenetik, hirugarren kalea utxik geldituko da, 3 partaide bakarrikan bai dita. Beraz, 3. kalea utxik geldituko da, eta laugarrenetik izango da Zumaia. Bale. Hala da, laugarrenetik Zumaia, arrazoi, utxik. Aurten Euskotreneko 2 talde, eta Zumaia etekoa. Zumaia puntan ibiltzeko trainerua eta ligan ez da? Hori da, bai, nik uste dut Zumaia Kaiku puntan ibiliko dira ete. Bueno, argi, zeren da txanda honi hasteko gutxi falta zaio. Emakumezkoen bigarren txanda honi. Eta ea bandera txuria gora, argi, bandera txuria gora, prest, eskuan duia urdina bai epaileak, ea jasotzen duen. Ja da, hor daka, argi, hasia da emakumezkoen bigarren txanda, lehen kale hortatikan Ibaika, bigarren kaletikan genion bezala Hondarribia, eta laugarren kaletikan Zumaia. Ziztu bizian atadia, nola ez ba Hondarribitarrak ere, estropa apurtu nahian, 20 segundu. Une honetan, baleko estropa dugu, eta hasiera zerbait komentatzeko Itziar? Ez, beira, zena initzanea, zer pasadan, 20 minutu irtera ona izan da. Bai, ikusten dugu aurreko txandakin konparatuta, beste intentsidade bat daukala txanda honek. Eta ea, zarautzen denbora dute hobetzeko, eta ea zemoz zibiltzen diren, baina badirudi Hondarribiak xertxo bait tostan bat edo hartu ote duen, baina zaila da hemendik ikusteko. Ibaika, Iñaki Mendizabalek atara dituen arraunlariak hau isedia Itxaso Murzia, lanetan Nora Urbe, Intz Larrañaga, Uxue Rodríguez, Nerea Diobarro, Maggi Insaosti, June Mikeo, Begoña Arrojeria, Ane Aiestaran, June Galardi, Judit Llanes, Jone Pastor, Nerea Orena eta Zurine Alberdi. Lemazain lanetan batarbestekoa, 23, gaztea ere, hain zuzen ere, traineru hau. Iker Cortesek berriz, Hondarribiko entrenatzaileak atera duen taldea, uretan duen taldea, Eneritze Martiarena, Ane Mendizabal, Iraia Mendizabal, Irati Kamarero, Elene Sagartzazu, Intza Fernandez, Irati Gaztelumendi, Nerea Itxaso, Ane Azpiroz, Jasone Michelena, Maggi Olaskoaga, Maider Peñalba, Maider Perez eta Miren Garmendia Lemazain lanetan. Hauek ere, 23ko batazbesteko adina. Eta Zumaia laugarren kale hortatikan, Jose Enrique Manterolak eta Jon Martijak atera duen trainerua, Paula Bileia, Aliste Aranberri, Maggi Iriarte, Leire Ibar, Naikari Galarraga, Ainhoa Badaia, Mirian Garagartza, Miren Teres Garagartza, Argia Ibar, Ainhoa Segurola, Aintzane Urbieta, Maggi Aranburu, Jule Egiguren eta Naroa Goikoetxea Lemazain lanetan. 22 urteko batazbestekoa Lemazaina, 18 urte. Zumaikoa, Hondarribikoak 24 eta 30 Ibaikakoak.
gauza den bezala, bueno, esperientziak zeo zer esango du, ba, ikusiaz aizea nola dagoen, eta ura dagoen, ez dagoelako guztiz bare. Bueno, nola doaz estropada, ze komentatzeko? Bueno, Hondarribiak aurre hartu dula, eta hortxe, baina Ziabogara nola iristen dian, eta nik uste ja benetan, bueltako luzen erabakiko dela dena. Gogoratu ez bezala, Zumaia eta mailako izango dela, eta beste biak Euskotrenen hariko direla, eta badirudi horien ahorbentzen ari direla. Hondarribitarrak Ibaikaren aurretik, esan dugun bezala bi Euskotren mailakoak, eta lehendabiziko referentzia gainditu behar dutena, Zarautzek egin duena Ziabogan 6-15. 6-15, Zarautzek egin duen denbora, justu, bitu, zeik uste ditugun hemen, Hondarribia eta Donostiarren izan ditezke, traineruak. Tripulazioa, hemen guretan. Bai. Eta Hondarribia bandera jasotzen baliteke? Bai, arrazoi. Bai, hori da, bandera jasotzen. Hori da, Hondarribia guain bandera jasotzen. Hori da. Aukera baldin badugu ikusteko, Hondarribia justu helmuga puntu horretan, Ibia txapeldun beraz. Bueno, impugnazio Donostiarra jarrita, ezer ezan gelditu da, eta Hondarribira dijoa txapela. Eta txapelketa, 14. aldiz txapelketa irabazten dutela Hondarribitarrak. Bueno, bigarren txanda hontan, Ziabogaran bidean ditugu, emakumezko traineru txapelketan, bigarren txanda hontan, eta hor ikus den dezakezuen bezala, jasotzen Hondarribiak hor da. Hori Joseba Munarrizek hartuko du bandera, guk bilekutan gaude banderan, eta baita ere, bigarren txanda hontan Ziabogako bidean baditugu. Hain zuzen ere, 3 traineruak. Ziaboganeko bidean, eta segituan Hondarribitarrak ematen dute aurretikan endoazela. Hor da, Joseba Munarrizek jaso du jada 14. bandera, Hondarribitzat, 14. beraientzat 14. txapelketa gizonezkona. Eta emakumezkoena Arrauna gora, eta emakumezkoak Ziabogara iristen. Bueno, hor doaz gertu, Ziaboga gertu, 5 minuto luze damazkita arraunian jada, eta Hondarribia emakumezkoena bigarren txanda honetan ematen du aurretikan doala. Baina segidan izango ditugu, Ziaboga horretan. 5 minutu terdi luze. Ibaikakoak ere gertu, eta pixkatatzen geditu jana, Zumaiarrak ditugu. Ordoa maniobra egiten Hondarribia, ari Hondarribiekin. Hondarribiekin du ja, bere Ziaboga. Argi Zumaiarrekin, Zumaia eta Ibaika pare-pare. Zumaia... Ja, bi trainerua Zumaia eta Ibaika pare-pare izan ditugu Ziaboga horretan. Beraz, nabarmen Hondarribitarrak aurretikan Ziaboga horretan. Eta demorak izan dianak Ziaboga honetan. 5:11 Hondarribiak eginduena eta 6:02 Ibaika eta Zumaiak egindako denbora. 5:11, 6:02 egindako denborak. Eta kontutan hartuta horreko txandakin, zer? 24 segundo ditu Hondarribiak Zarautzekiko. Bestek 6-15 egin du Zarautzek, beraz ondo aurretik, bigarrengo txandakoak. Bueno, ondo aurretikan ditugu, beraz bigarren txanda honetan eta nolako norabidea hartzen duten. Bai Hondarribitarrak eta baitare horretako Ibaikako trainerua ematen du pixkat erdialderuntz jodula Ibaikako trainer bat. Justu une honetan gure azpitik igarotzen nahi da gizonezkoen Hondarribitarren trainerua eta bere Gipuzako txapeldun banderarekin eharki eutxita Joseba Munarriz, Joseju. Bai, eutxi berko dio haiziak eramako duta. Bai. Hoi ez da atzeko txopan zulon sartuta guztia, baizik eutxi berra dauka, ez dezan haiziak eraman. Tirabira asko izan dira, eta azkenean lurreko epaiak arodia hartu, eta erabaki dute bandera Hondarribitarrei ematea. Saltza ongoa, saltza pixkatu ongoa mendigan. Segundu txon batzuk, osantzioa de izan dutela 3 segundukoa. Ez entzuterik izan azkenean zeinek jaso ditun 3 segundu horiek, baina
Bueno, gero jaiko du montu baten epaile mailetik esango ditu. Bitarteen, bigarren txanda hontan Ondarritarrak nagusi, eta nahi harritzen hau Zumaiarrek egiten duten lehen luzera hori. Ziar, hor Ibaikaren pare-parean. Bueno, iaz ere Teligan Ibaika eta Zumaia eta Ibaika, bueno, iaz oain dala bi, baina iaz ere Ibaikakin parez pare esopa baino gehiago jokatu zituzten, eta, bueno, Zumaia izan da traineru bat ia beti horre ondana, garai baten Eusko Trenen ibiliza, baina urte bete atera gabe ondorenen berriz ateratzea lortu zuen, eta, bueno, eten beti azken urteetan lehenengo txanda, azken txanda, orezko txanda hortan ibili dena, beraz, bueno. Bai, alaxe den, eta ematen du pizkatatzea gelditu dala, kosta egiten nahi zaiola Zumaiarri laugarren kale hortatik olatu bat beste hartzea, oikosta, eta bitartean hor aurretik datozenak, Ondarri bitarrak ditugu, Ibaika ere erdialderuntze ematen du, joera Ibaikaren trainerua erdialderuntze jodula, eta ez bere kaletikan olen kale hortara. Bai, ikusita baita ere, Joseko geroz esateu, baina aurreko txandak ikusita, bi ertzetatik baino erdikaldea hobeto xeago, ez da, hirugarren kale aldera, edo, ez dakit, ze iruditzen zaizu? Ibaikak Ondarribiren atzea sartu dela, horren uera hartu nahian, nahi zurruti izan, baina badirudi erdialdea joan dela bai. Nabarmen aurretikan, Ondarri, eta nik uste nahiko finkatu eta hirupostuak, ez? Bai. Bueno, nik lehenko esango, lehen hankasartzak izan ditugu eta hemen anguloak ze esaten duen, hemen Bastarreko kale honetatik askotan ematen du gertuago direla, eta hemen helmugaratzen ari diren bezala, badirudi atzeago gelditzen dela, ez? Laugarren kaletik azkarrago heltzen dire hemen azkeneko baliza honetara. Halaxe da, nabarmena aurretikan Ondarritarrak eta zautzak induen denbora helmugan 12 minutu. Amaika berrogeita zortzi. Denbora hori hobetu behar izango dute. Eta hor, nik uste, ikusiko dugu. Azkena lortzen dute, baina bai kostatzen nahi zaiela traineru hori, nola esango nuke, jutea. Jarraiko urtasun bat ematea, bagak edo aiziak, ez da, bagak laguntze baizu, olatu gainean palada gehiago, baina bai ikusten dana hartu, gelditu. Ondarritarrak nagusi txanda hontan, eta argi Zumaiarrak ere berriro hor sartu dira, eta oso gertu, Ibaikatik oso gertu Zumaiarrak bai, bere hirugarren kale hortatikan. Azkenean lehenengo kale hortatikan sartuko ja Ondarri bitarrak, 11 minutu eskas, arraunian daudela, dabitzala, Ondarria, hor baga horren gainean, hor sartu nahian, argi Ondarri Ondarri bi, 11-14, Ondarri baren denbora, beraz denbora onena oain arte, beria izango da, 11. Amairu markatu du. 14. Ikus ezagun hain... Zumaia aurretikan Zumaia, Zumaia, 11, eta 11-14. Bai, azkeneko oso politxa egin du Zumaiarrak, bigarren luzera hontan erditik onuntza, pasa izan dira, baga txiki hori hartzeko eta aurretikan bukatzeko txanda hontan. Beraz, denborarik onena, 11-14 Ondarribiak egin duna txanda honetan, eta bai, gero bigarren Zumaia 11-11. Eta 13 egin duna Ibaikak, kontutan hartuta, bandera txuria, hor urtetako epaiak atera duena, beraz baleko estropada izan dugu hau, bukatu den txanda hau, baleko estropada izan da, bigarren txanda hau. Gauzak normalki, denborak ikusia ze hiru traineruak lehen txandako denborarik onena hobetu indute, eta beraz Ondarribitarren denbora da, urrengo txandan, dirudienez, puntan ibiliko dien lau traineruak hobetu beharko dutenak. Gero hirugarren txanda hontan, azken txanda hontan.
lehen kaletikan hirugarren txanda honetan Donostia Arraun Lagunak janen da, bigarren kaletikan Donostiarra, hirugarren kaletikan Orio eta laugarren kaletikan Tolosaldea. Atxeden txiki bat hartzen dugu guk eta ondoren emakumezkoen hirugarren txandako azken txanda eta ea txapelketa zertan gelditzen den. Orain arte. Apenas se ve, más así. ¿Exactos será? ¿Exactos? Zarautzen gaude, Zarautzeko jokatzen ari da Gipuzkoako traineru txapelketa, jada veteranoena txapelduna badugu, badok izan da, gizonezkoena tirabirasko ondoren, Hondarribiarentzat txapelketa, eta emakumezkoena falta zaigu. Eta, ez zuzen ere, hirugarren txandari hasiera emateko minutu eskas falta dira, bi txanda jokatuak dira emakumezkoetan, eta denborarik onena Hondarribitarrak egin dutena izan da, 11 minutu eta 14 segundu bitakoa. Hondarribitarren denbora beraz mobetu behar dute.
hirugarren txanda hontan parte hartu behar duten lau traineruak. Lehen kaletik Donostia Arraulagunak, bigarren kaletik Donostiarra, hirugarren kaletik Orio eta laugarren kaletik Tolosaldea. Ai, itziar, guztu hango zina rotostartzen ez da? Momentu ondan ez dakit Inbiri pixka da, baina, bueno, hainbeste ez. Ez dezu falta botatzen, Badira 2 urte utzi zen nula, ez? Hau hirugarren denboraldia. Bai. Bueno. Faltan, batzutan bai, baina, bueno. Hainbeste ez. Eramangarria. Hori da. Bueno, eta, hasiatik nola ikusten duzu? Aurre denboraldia ibeiratuta... Izan da, Jesus. Donostiarrak irazitu bi, Arraulagunek bai, Oriok bai... Ze aldeak egon dian, batetik bestera, izugarri, izan da, nahiko batere garbila. Hori da, eta Tolosaldea, ez zaio tokatu ezer irabaztea, baina gerrarako prest datorrela ziur. Bai, San Pedroneko test hortan nahiko txukun irizian, Tolosaldeko. Osea, que... Bueno, a ber, zer ematen duen hirugarren txanda honek, eta lau trainer baia jada beraien lemazainak prest estatxa hartuaz daude, Tolosaldeko Izaro Lestaiok, hor daka jada prestan dago, hartua daka, argi epailarekin, bi epaiak jada prest daude, traineruak Oriotarrak igual pixkat aurratu da, Donostiarra pixkat atzeratu izango nukenik, eta orduan Nerea Perez aurratze pixkanaka bere traineru hori. Argi une batetik bestera, hirugarren txanda honi hasiera emango zaio eta. Badirudi Donostiarrak bigarren kaletik daudela pixkan bat atzerago, ez? Bai. Aurrera lerroa lortzen dutenean, bandera txuria ikusten dugun, irtera emateko, hauxe izango da gaurko azkeneko txanda. Ea. Lehorren ez dago bandera txuria oraindik. Lehorrekatu gabe, Donostiarran ikuste pixkat atzea xio, eta Donostiarra hone ara mateu gai. Enfilazioa, ez dakit. Baina, kokatu gabe guendikan, eta hor dabitza, zuzendu nahian epaileak, lau trainerua zuzendu nahian, ea behingoz kokatzen dian, eta hasiera ematen diogu hirugarren txanda honi. Lehorretik txuria. Beraz, argi, guretan ebai, txuria, argi, aste ardo, eta emakumezkoen txapelketa. Argi, bandera gora, bai! Hasia da emakumezkoen hirugarren txanda hau. Bizi, denak bezala hasiera hontan. Hasiera polita egiten adienak lau traineruak. Eta, inu arazorik ez dagoen hasiera hontan. Une batetik bestera, 20 segundu. Une honetan, baleko dugu beraz abiatutea, lau traineruak, eta Oriotarrak ematen du pixkat aurratu diala. Bueno, irtera ona egin dute, baina nik txanda parekatua espero dut. Eta, bueno, baina bai, badirudi Donostiarrakiko esertxo baita aurren diala, eta... Tolosalderekiko ere, bai? Bai. Badirudi? Bai. Arraun izango da hor, hori jarraipena ematen diona. Eta direkzioak Tolosaldea ematen du, agian zea da, efekto nolaitea, optiko, hori, kanpo noa zabaltzen ari ote den. Bosgarren eta kalelderen muntzagarkia? Bai. Tolosaldea? Piskat. Bai. Ematen du. Bueno, hor, arraunian ditugun, arraunariak hau ditugu. Mari Txabek Donostia Arraun Laguneko entrenatzaileak, Aiora Belartieta, Martzia Rosalia Larrea, Ania Perez, Joana Aljouste, Naikari Azkue, Lorea Etxabe, Ane Sánchez, Beatriz Piñeiro, Maider Bereau, Lucía Canal, Udane Goenaga, Xubane Uribarrena, Laura Jaramillo eta genionen bezala Andrea Astudillo lemazain lanetan. Donostiarrak, Rufo Urtizbereak atara duen taldea,
Alaitz Olarte, Aizea Saez, Oiane Labaien, Maialen Alkorta, Naroa Garamendi, Ainoa Larrañaga, Uxue Alberdi, Laura Alonso, Ángela Castro, Itxaso Uzkudun, Ane Diaz, Maider Zumeta, Olatz López eta Nerea Perez Lemazain lanetan. Bestalde, Patxi Frantzesek ateratako taldea, Maria Pilleiro, Oiane Iraola, Ainoa Etxenike, Maialen Aizpurua, Andrea Oubina, Amaia Arregi, Magi Alkain, Eider Barba, Marina Kosti, Edith Uranga, Itxaso Azkonobieta, Nagore Urdanpileta, Ane Arruti eta Nadet Agirre Oriotarren traineruan. Eta azkenik Tolosaldeako traineruan, Ramon Erostarrek ateratako trainerua, Arene Portularrume, Garazi Sorozabal, Magi Urdanpileta, Ane Zelaia, Ane Egues, Nerea Agirrezabal, Naroa Becerril, Irene Sierra, Arene Lakoste, Eider Zubeldia, Naroa Leonet, Itxaso Aizpurua, Uxue Zuriarrain eta Izaro Lestaio izan da hain zure Lemazaina. 3 minutu hor ditu arraunian eta nola ikusten dituzu gauzak Itziar? Bueno, badirudi hori jo kasieran ateadun hori aurretik mantentzen dula, baino Arraun Lagunak gerturatzen nahi zaio eta Donostiarrakin hor dabil. Baino, imaginak, engaina dute gaituen edo ez dakit. Baina badirudi hori zertxo baita aurreratuta dijoala bi Donostiarrekiko. Bueno, beraien arteko lehia hor dute, baina lehendabiziko lana bete beharra da Hondarribiaren denbora gainditu beharra. Hauek egin dute 5:51 eta naiz hori gaurre hartu, ikusi beharko dugu, gaidan denbora hori hobetzeko. Horixe da. Baina egia esan erritmo bixi-bixi jarri du horiok hasieratikan estropa puskatu nahian, Itziar? Bai. Azkenengo estropadan, San Pedrokoa okerrez banago, bueno, estropada erdia horri bilizian, baina gero atzea gelditu zian, eta bueno, arantza horri izango du, Bai, ala diru arantza izan dutela, eta Arrauneko Donostia Arraun ere ematen zuen pixka eta atzeatua zegoela, baina errima pixka bizitu ere bai, eta hor oso gertu. Bai, eta orain konturatzen naizela Donostiarrari falta zaizkio aulki mugikorra egiten dabiltzan arraunlari batzuk, neguan traineruan izan dituztenak, gaur ez direnak hemen, ez dakit lesioagatik, aulki mugikorra egiten ari direlako edo, baina badirudi ja gerturatzen. Bai, pixkanaka minututxo bat. Gerturatzen, halaxe da. Ziago garako, 5 minutu, begira hor baga. Bueno, preste, kronometroak preste, ziaboga ontarako. Gerturatzen hasiak dira, 4 traineruak. Eta ea lehen ziaboga honetan, 3. kale hortatikan ematen du Oriotarrak aurretikan doazela. Lehen kale hortatikan Arraun Lagunak bigarren postuan, eta Tolosaldea eta Donostiarra pixkat atzasio. Bueno, hori gure ikuspuntu da. Ea ziaboga zer esaten duen. 5:51 hobetu beharreko denbora Hondarribiarena. Badirudi hobetuko dutela. Hor da Orio. Orio 5:40. Ja Orio, ja Donostiarra, ja Arraun. Eta Tolosaldea guandikan sartu gabe. Tolosaldea oantxa eri da, ziaboga ematen. Tolosaldeak. Beraz, hor egindako denborak, lehen ziaboga honetan, hori jokindako denboa. 5:40, Donostiarra 5:44, Donostiarra 5:45, eta Tolosaldea 5:57. Beraz, Tolosaldeak ez du hobetu Hondarribiaren denbora. Beste 3 bai, hobetu dute indako. Eta ea, bueltan nola moldatzen diren. Ezer berezirik ikusaldezu hor ziabogan? Donostiarra barkatu oso ondo atera dela, eta Donostiarraun pixkatatzera gelditu zaigu. Hala da, eta gerturatu intzaio, ez? Gerturatu intzaio pixkate Donostiarra hori,
eta bigarren kale hortatikan aurrea segundu bateko aldea balima zegoen, Donostiarra eta Donostiarren artean, ematen du gain zabaldu indala denbora hori, nahiz eta guain, olatu txiki bat beste hartu dela Donostiarra honek. Bai, Bai, badirudi, ziagogan 4 segundo zirela beraien arteko abentalea, eta oain badirudi 4 segundoik ez daudela. Baina, ikusi egin behar, azken bigarrengo luze honetan, bigarren parte honetan, ze gertatu dezaken. Halaxe da, egia esan gauzak pixka nabarmen ikusten bali mazian ziabogan, zertxo bat horrekatu dia, eta traineru bat eskatik esango nuke Orio aurretik handoa, hala ere, olatu txiki bat hartu dor Donostiarrak, eta badoa, Bai, badoa. Oain Eta horretarrak? orain hori tokatuko zaio, hori Oh, olatu bateko aldea dute, batek uzten duna besteak hartzen du, eta, Hala, oan Donostiarrak berriz. Bai. argi Donostiarrakin. Eta hori ikusten da, ezta? Hor Bai. arazoa dituenan lemazainak trainera bateko, abiadura hartu dula. eta badirudi, asko gerturatu direla elkar. Halaxe da, bien arteko lehia ematen du, Donostiarra eta Orioen arteko lehia, pixkat atzasio geratu dana, Donostia Arraun Laguna da, eta laugarren postu horretan, Tolosaldea. Erdi-erditik datozti, bai Donostiarra eta baitare Orio, eta hor doaz, ala berrio, olatuen gainean, ordoa Donostiarra. Badirudi momentu honetan, baina ikusi egin badirudi, Oriok Hori da. olatu hartzen ari dela, baina momentu batean ematen zuen, Donostiarrak aurre hartuta zuela. Eta, bukatu arteko azken paladako gerra izango dugu hemen. Guain ematen du, niko aurreatu hartua duela Oriok, baina hala ere ez du eusten nahi dio, eusten nahi zaio, hain zen ere Donostiarra hori, eusten nahi zaio. Hor ditugu, lehia bizi-bizian bi traineru hauek, ea guain baga horren gainean berriro Donostiarra hartu du baga hori, traineru pixka eta guzti altxain zaio, eta hor dabil. Urdu ditu bilak eta esan ez, bai, argi. Badirudi Donostiarrak aurre hartu duela. Olatutxo bat aurretik datorrela, bai. Eta bukera honetan gaina pentsatzen dut alde izango dula. Azken txandan ikusi duguna izan da laugarren kaletik lehenengora bezala markatzen zuela olatua, eta ezakit bi taldek izango dute bazarrera etortzeko aukera, baina ez dakit. Polita do lehia bien hauen artean, atzean hirugarren postua nabarmen ja Donostia Arraunen Lagunak, eta atzean gelditu dana Tolosaldea izan da. Argi berriro ere ematen nahi da hori berriro ematen nahi da, eta Baina hartu du Donostiarrak ere hartu du, olatua. Olatuaren arabera, aurretik. batek hartzen duena beste guzten du. Eta kasu honetan, Donostiarrak bigarren izaten nahi da, hartzen nahi dana, eta aurretik Bai. dugu. Olatu bat aurretik badirudi. Donostiarrak izango direla. Hau, nahiz eta metro eskasen geratu amaitzeko, hor guaindikan olatun bat hartu ezkea, Donostiarra argi. dator aurretik, baina Baina gelditu zaio trainerua. Eta Oriok hartu beste olatu txiki bat. Gelditu zaio hor pixkat, eta argi horiekin sartu nahian dabilela da. baina hori ikusten duenen Donostiarrak hartuko du. Hor da Donostiarra aurretik, Donostiarrarentzat izan daiteke. Gipuzako txapelduna, bai. Beraientzat ia traineru bat aurretikan Donostiarra. Eta hor palako sogertu. Hor da Donostiarrak iraziko du bere kaletikan, bigarren kaletikan sartzen, traineru bateko aldea, Donostiarra, ja Orio. 40-43. Eta ondarrien denbora hobetu dut ezta? Bai, Hor da Donostia Arraun Lagunak, hirugarren postuan, ja Donostia Arraun Lagunak. 11-0. Eta azkenik Tolosaldea sartzear dugu, une batetik bestera, Donostiarrak beraz irabazi du emakumezkoen Gipuzkoako txapelketa, bukartzear da Tolosaldea, azkeneko txampan, ja! Tolosaldea, eta Tolosaldeak badirudi Zumaia eta Ibaikaren denborak hobetuko dituela, baina ez Hondarribiarena. beraz txapelduna emakumezkoen txapelketan, Gipuzkoako txapelketan,
Donostiarra izan dugu, bigarren postuan hain zen ere Orio. Donostiarrak indako denbora, hau izango dugu entxe. Arraun Lagunak 3. gelditu da. Denbora ofiziala beraz Donostiarra. Txapeldun, 10:49, 50:15. Ia 3 segundura gerturatu da, Orio, 10:52, 21. 11:05, 79 Donostiarra Lagunak eta Tolosaldeak 11:27, Tolosaldeak ez du Hondarribiaren denbora hobetu, Hondarribiaren denbora 11 minutu 14 segundurakoa izan da, beraz, datorren asteburuan Euskadiko txapeketan jokatuko dutenak, Donostiarra, Orio, Donostiarra Lagunak eta Hondarribia izango dira datorren asteburuan. Sorpresa, zein zaizu, Itziar? Aurre denboraldiko estropadak kontun izan da, Donostiarra etzala kasualidadia, koska bat igo dala iaztikona, eta, Arraun Lagunak agian aurrera gertuxeago espero nuen, baina, egia da, talde kureta jute, talde batzuk ureta asko segeio jundia, Donostiarra esaterako negu guztian uretan kilometro gehiago egin dituzte beste taldeekin konparatuta, Arraun Lagunakek, badirudi astean zehar uretara ateatzeko, zailtasunak izan ditula, eta, hilabetetxo bat daukate, Koruñan txanda azteko eta bestalde, hemen Gipuzkoarren seikotea Euskotrenera begira, lehiak hor ikusten dut eta eteliga baita ere. Josegu, egia esan, Ni hain izan pixka bat gaurko estropadari begira, ez gero luzeago Euskotrenen gertuko dan gaurko estropadari begira, ikusi dugu irteeratikan Oriok egin duela bere estropada, kanpoa oso ondo joan ez, baina bueltan Donostiarrak ikerarri ondo mantendu duela bere rumbo hori eta gaina olatu tartean jakin izan du aurrera hartzea eta aprobetxatuz bere uno aldea etortzeko aukera horrekin estropada oso txukuna eta polita eginez aurria hartu dio oriotarrei, orduan izan da kanpo aldeko estropada hori oriotarrak ondo eraman dute, baina ezin jakin izan dute bueltakon hori mantentzen. Zorionak Donostiarrai, zorionak Hondarribitarrai, zorionak Badokei. Eta, iruditzen zait oso igande goiz polita pasadeula, estropada hori begira, giro honean, eta retransmisio aldeetik ikusi dugu oso irudi politak izan direla. Bai. Hala da, eta justu honetan, jaso du bandera Lemazaina, Nerea Perezek Gipuzako txapeldun bezalako bandera eta txapela dena jaso ditu, Nerea Perezek. Hori da. Hastin du, gozatu bandera hori, Arraunak hor dabiltza. Gora. Lehenengo aldiz historian esango nuke, baina zuzendu alaz baldima da. Euskadikoa badute, baina Gipuzkokoa ez. Hori da. Lehenengoa. Lehenengoa Donostiarrarentzak, Gipuzako txapeldun lehenengoak, Donostia Arraun Lagunak dela 2 urte irabazi zuen, eta Donostiarrak lehen aldiaz da aurten irabazten duela Gipuzkoako txapelketa. Arrauna gora, eta, hor bi biztoia ditzako azpimarratzeko. Lehen esan dezu Itziar, San Pedron, Orio, ziago gaino, lehenengo seikapena igoaz, Donostiarraren irabazi du, 10:49, 50:15, Orio 10:52, 27, Donostia Arraun 11:05, 79, eta Hondarribia laugarren postuan 11:14. Lau hauek datorren asteburuan Hondarrun Euskadiko txapelketa jokatuko dute. Hori erdibidean San Pedroren aurretika izan dira, gaur erdibidean aurretikan izan dira. San Pedron bai Arraun Lagunakek eta Donostiarrak hartu ziren aurria, hemen Donostiarrak.
Ez dakit, batzuk gero ez da lehenengo luzea ona, bigarrena txarra, asmatu, nekea, nola etorri den entrenatuta talde bakoitza, aldaketak izango ditu den edo ez, baina bueno, gaur ikusi dena da lehenengo luzean horiok erraz jundala aurrea, baina siago batik atera dian bezala Donostiarrak olatuk oso ondo hartu ditula eta zuzenen etorri dela helmugara. Eta beste datu da Josexu, ekaina 4 gaude. Eta zu amakizu goiz guztia sanez, hau oso luzea dela, zenolako puntun gaude, zenolako forman gauden, hilabete bat falta dagoen dio Euskoten ligari hasiera emateko, uda guztia pasa behar da. Hori da. Ezer esan nahi du gaur ikusi duguna? Gaurko begira bai. Gaur urruti donak hilabeten ez du asko rekuperatuko, baina, bueno, geho puntxan dauden talde ointar arten, pentsatzet gauzak ajustatu egingo direla. Talde bakoitzak eramango du bere ritmoa, berriro esango dugu Galizien hemendikan 4 astetara hasiko direla Euskotren eta Euskolabel ligako estropadak, eta ohandikan asko dagoela pulitzeko, bai entrenatzeko, gauzak bere puntuan jartzeko, eta ez dut uste gaurkoa, naiz eta gaur aurren ibili direnak gero ere hor izango direla, kontuan hartuta gero Bizkaitarrak ere tarten izango ditugula, baina talde hauek behen arten, iruditzen zait pixkan bat, hurbilduko direla eta gauzak ez direla beti izango gaur izan diren bezala. Irailan ikusiko dugu ez da? Irailan bat eta bestean undaen. Bai, hoxe da, iraila gogoriotik beti iraila begira egoten geha, eta baina liga garrantzitsuena hasteko oraindik hilabete falta dela jakin behar dugu. Bale, honen beste zeia gurtu barko dugu, gaurko retransmisio hau, Jose Julian Lorosagasti, mila esker, gurekin hemen izateagatik. Itziar, esker mila ere, hemen izateagatik, eta gogoratu, Badok irabazi duela veterano mailan, Hondarribiak gizonezko mailan, eta Donostiarrak emakumezko mailan, Gipuzkoako txapelketa. Mila esker zuen arretagatik, eta beste bat arte, aio! Agur!